Arratsaldeon eta ongi etorri, streaming edo zuzeneko emanaldi honetara bildu zareten guztiok. Eskubaloia, Tolosa, gaine hartuta dugula, Usabal kiroldegian gaude, hau, orezko zilarrezko mailako jardunaldi berri bat duzue, espektakulua. Geure bidez eskaintzen ari gatzaizkizuena eta gaur letra larriz handiz jarri eta gainera liderra bisitan daukagulako. Tolosa CF Eskubaloia, SD Teukro Pontevedrako taldea ligako liderra gaur partidik eregarria hemendik gutxi barru, hemen Usabalgo kantxa honetan hasiko dena. Gaur gainera, horretarako eta liderra ere nolabait ere goratzeko bi komentaristekin arituko gara, hasteko eta ben, Iker Galarzagato, Iker, kaixo arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Eta gaur Teukroren bisita, ia Asobal talde baten bisita daukagula aintzat hartuta, Galazko trajearekin gaur, ezta? Bai. Gaur gainea, aurreko partioetan bezala, Palmarrion kontra Golazko nuen bezala, aurten de partio, aurten ez, gaur partio politxateatzen zaigu. Bigarren komentarista lanetan arituko dena, Joseba Garmendia Txamako izango da, jokatzen hasita, azkeneko inkorporazioetako bat taldean, baina iskioan lesioa izan zuen, orain atzera bi jardunaldi, Zumosolars Palmaren aurkako etxeko partiduan, eta hartatik gaur, begira, geurekin egotea tokatu zaio, sufritzea tokatuko zaio, aurki izango da geure artean. Bueno, gogora dezagun nondik etorri garen, aurreko jardunaldiari gainbegiratua botata Tolosaren porrot mingarri hori, handball bordiltzen aurka 30-10 eta 23 galdu zen partidu hori gogoan hartuko dugu, eta Teukro ez pentsa, lasa ibilizenek balonmano Karabantxelen aurka 24 eta 22 galduzuelako eurak aitortu zuten partidu txar bate egin ostean. Horrekin beraz, handball bordiltzen aurkako porrote horrekin Tolosa, betikoa eta aurten denboraldian behin berriro gertatzen ari zaiguna, atzean zuloan sartuta dagoela areago, Xixonek irabazi egin zuela kontuan hartuta. Ikus ezagun sailkapen hori nola daukagun. Lehen zortzien artean Teukro gaurko bisitaria lider bakarka 31 punturekin, bi partidu baino ez ditu galdu, berrindu bat, guztira 15 partidu jarraian daramatza, arratsa edo bolada on horrekin, alegia galdu gabeko arratsa horrekin. Gero segidan oraingoz behintzat tortxeude promozio mailan Zumosol, Zamora, Barça, Torrelavega, eta hortxe, ja giro epelagoetan edo osatuta beste taldeak. Eta noski, ja zona gorri aldea, atzeko zona hori, atzeko 8 taldeak, tartean Tolosa dagoela, zein diren ikustagun taula hori, Tolosa CF Eskubaloia atzera berriz ere, azkena baita, Xixonek azken jardunaldi horretan irabazi zuen partidu horren, erruz esan beharko dugu nolabait esate arren. Tolosaren salkapen hori, Tolosa azkena da, Covadonga, BMC, Amenabar, Zarautz, 11garren daude, Zarautzarrak 14 punturekin, Kordoba eta Bordils oraingoz salbu, oraingoz diogu ez du dago kontua. Bibero Zelon naba 13 punturekin, Xixon Jovellanosek aurreko jardunaldian irabazita gero 5 ditu, eta Tolosak garaipen bakarra, berdinketa bakarra eta 16 porrotekin azkena dago, eta itxaropenak ja oso ahulduta maila salbatuko baldin bada, baina oraindik badago, matematikek hori diote eta horri eutxi behar diego. Gaurko jardunaldiari begira jarrita berriz, gaurko jardunaldi honetan noski geuretzat partidu izarra hause bera, Tolosa eta Teukroren arteko aurrez batera Zarautzen, Amenabarrek Barça hartuko du, Zamora, Cajasur, Córdoba, Xixón, Jovellanos, Alarcos, Ciudad Real, Cisneros, Sauces, C5, Alcobendas, Viveros, Erol, Zumosolars, Palma, Torrelavega, Handball Bordils, eta Balonmano Karabantxel, Covadonga partiduak izango dira. Bueno, gatozen oren puskana baita ere gaurko aurkariari gainbegiratu botatzera, talde osoa zer nolakoa den, zer nola etorri liteken begiratzera, horren ardura, Iker Galarza, geure adituak, geure teknikoak, etu, aurrera, Iker. Bueno, ikusten dugu Teukro hortxe daukagu, Asobaleko ekipoa da, argita garbi da hortarako fitxatu ditula jokalariak, handikan 3 jokalari dauzkai Asobalen jolasutakoak, goelatzei nagusiena daukate 17, hau da, Carlos Alberto García, hori da gol gehiena sartu dituna liga guztien goengoz, eta hementxe daukagu, estremoa oso leku gutxi utzita, gola sartzen diguna. Baina, bueno, hortxe, defentsa gogorra, portero oso onak eta azkar ateratzen dutenak. Baina, bueno, gure defentsarekin saiatu behar dugu, berari lekurik ez duten. Pixkanaka, nik uste beraiek nahiko dutena izango da bentajatea, desberdintasun hori lortu, eta, bueno, azkenen ez zie utzi behar. Bueno, eta itorrekin pasatzen zaituet.
Hain zuzen ere, Quique Domínguez, Teucroko entrenatzaileak gurekin dugulako. Quique Domínguez, arratsaldeon, muy buenas tardes, bienvenidos a Tolosa. Gracias, muy amable, buenas tardes. Ya desde ayer en Euskal Herria, con tiempo, descansados, evidentemente, y además, un dato importante, habiendo dejado atrás el temporal gallego. Sí, la verdad que sí, veníamos un poco con la duda de qué tiempo nos íbamos a encontrar, sobre todo por el camino, pero hemos hecho un buen viaje, hemos entrenado un poco al llegar y sí, descansados y preparados para el partido. ¿Cuál va a ser el hándicap real para el Teucro, para el gran líder de la liga contra el colista? ¿Quizá la relajación o quizá el superarse a sí mismos y concentrarse? No, nosotros no miramos mucho la clasificación. La verdad que yo creo que Tolosa, por juego y por lucha y por muchos de los valores que tiene, debería estar con muchos más puntos de los que tiene. Seguís más lejos, creo que hace 2 jornadas aquí en casa contra Palma del Río mereció ganar o por lo menos mereció sacar algún punto. Así que nosotros sabemos que nos vamos a encontrar un equipo que juega bien a balonmano, que pelea muchísimo, que pone un ritmo alto y venimos a tratar de hacer el mejor partido que podamos al margen de que nosotros estemos primeros y ellos últimos ahora mismo. Cierto, Quique, más allá de la clasificación, por lo tanto, ¿cómo está de forma el equipo? Porque, por ejemplo, si tomamos como referencia la última jornada en la que os enfrentasteis en casa al Balonmano Carabanchel con una victoria bastante apurada, ¿cómo está el equipo de forma? El equipo está bien, el equipo está trabajando mucho, trabajando muy bien. Yo estoy muy contento, la verdad, del trabajo durante la semana. Después hay partidos que salen mejor, hay partidos que no salen tan buenos. El otro día la verdad que estuvimos un poco fallones, imprecisos en los pases, cometiendo muchos errores de lanzamiento y no conseguimos despegarnos de Carabanchel. Hubo que trabajar mucho, pero al final los puntos cayeron de nuestro lado, ¿no? Que eso al final es lo que cuenta. Así que bueno, ojalá hoy tengamos un partido un poquito más fluido, sobre todo en ataque, que fue lo que más fallamos el otro día, y que podamos estar a la altura del juego que venimos haciendo, que yo creo que es bueno. Suerte a dar espectáculo, Quique. Gracias, muy amable. Quique Domínguez, Teukroko entrenatzailea, Ales Nogesekin oraindik ere hitz bi egiteko aukera dugun, ze ja aldageletara erretiratzen ari dira jokalariak. Horrenengo aurreko partidoan de Bordisen kontra desastre xamarra eta zitzaigun partidua. 12 minutu gola sartu gabe on ginen, penalti batzuk utxekin iken itun, baina bueno, berez saiatu ziren, ekipa berez saiatu zen, baina atezain osona zeukaten, daukate, eta hortxe lortu zuten Tolosa gelditzea gaina diferentzia harrarekin. Baina hortxe dauke Aitor, Danirekin. Danirekin nahi zuzen, ze Alex Noguez esan dizuetan bezala ja jokalariei eta abiso emantzaia aldageletara erretiratzeko, eta honen bestean aldageletan ja entrenatzaileen azken oharrak jasotzeko, eta gaurko notizietako bat emango dizuet, hemen aldamenean dugun Dani Mendinue eta Lotite. Ez dago jokatzeko, Dani, arratsaldeon zer gertatzen da? Ez, mediko kontu diela eta aste honetan deskantsoa iteko esan diate eta hurrengo asteina berri izango naiz, baina aste honetan deskantsatzeko eskatu diate eta da holaxe. Egi guztuzuk azterketa, gaur liderra, kasikia Asobal talde bat bisitan, horrek plus bat esan nahi du, ez da, seguntzat ere? Joka honen de nabaritu zen, hori hasiera, demoraldi hasiera zela eta ritmoare ezkenekan hartuta, eta nabaritze zen bai ere azkenen, goiko meiatan ibilitako ziala, azkenen esperintzi duen jende dakate, eta azkenen gazte asko daude, eta hori askotan nabaritua, oain arte bezala, baina gaur ni uste baino beto segura bituko dela, segura. Dani, eta estu baldin badiogu orainatzera bi jardunaldiz, Mosol, Ars, Palmaren aurka emantzen maila horri eta ilusio horri? Hola jokatuz gero, ni uste sorpresa baino gehi magola ziur. Dani Mendinu eta eskertzen dizugu zeuri ere, Alex Noguez tira baten ere badatorrelako, bitze hartuko dizkigu Alex Noguezi. Alex Noguez, arratsaldeon, buenas tardes. Buenas. Ya, tan solo una pregunta porque ya acabamos de salir de vestuarios. ¿Cuál ha sido el ánimo impartido a los chavales? Bueno, pues cuando juegas con el primero, lo único que puedes decir es que hay que pelear, hay que luchar, hay que entregarse a fondo y a ver cómo van saliendo las cosas. Recuerdos buenos y gratos del Zumosol Las Palma, ojalá se revierta incluso el marcador. Bueno, esperemos que sea mejor y que tengamos un final feliz. Suerte, y venga, Alex Noguez. Gracias. Alex Noguezekin beraz azken hitz hauek, aurkezpenak hasiko direnean hemen kantxan, bi taldeekin. Kontutan edukita gainera, Tolosa etxean asko zobeto golasten duela kanpoan baino, espero dugu partio politia ateratzea. Ikusi dugu, Aitorrek esan duen bezala, Dani kanpon gelitze zaigu, Mikel Lebai, Mikel Amiano, eta gure txamakore kanpon daude. Eta hortxe sartu dira orduan Julen, Ziganda, eta ustet holaxe gelitzen direla, ez darela aldaketa gehiagorik. Eta ze planteamentua egiten digun partiontako Alexek, baina politia izan daiteke. Egia esan oso desberdinen jolaste dute, bai etxean eta bai kanpoan. Badakigu Joriz kanpoan ez dula golasten, horre
horrek de zeozer esan nahiko duke. Baina, bueno, beste kortako dare, Joritzek bakarrik ez du golasten, beste de golasten dute, osea que... Baina eta itzuli naiz berez ere komentarista postura, egia da Iker, eta hango prentsa irakurri ezkero, Galiziako Pontevedra inguruko prentsa irakurri ezkero, Teukrok errezela hundiz hartzen duela partidu hau. Bai, beldurrakin etorri da, bai. Batez ere Palmako partidua ikusita. Azkenen, justu irabazi zuten, baina justu irabazi zuten. Ez dugu aipatu, baina egia da, aste honetan gainera izan dituztela alako gaixotasun arazo batzuk, nolabait gripeak jota bilokalari garrantzitsu gainera, izan dituzte entrenamentoetatik kanpo, Dani Hernández eta Edu Moledo, 33 eta 46, baina osatuta omen daude eta jokatzeko moduan daude, honen bestean Teukrok aitzakia hori bintzat ez du izango, eta gainera zerbait sensazioa mendit bintzat oso profesionala egin dutena, beroketa ariketak egiten, eta kantxan ikusi ditugu oso goiztiar eta oso kontzentrauta, serio jarrita, haudek ez dira inora erlajatuta etorri. Ez dira guna pasatzera etorri. Atzo etorri ziran, hemen deskantsatu, eta azkenean ikusten da argi eta garbi jotzerako antzen nahi dezun. Hementxe dago, geuk ja etiketa hori jarri diogun taldea, Asobal mailako taldea da Teucro. Por cierto, buenas tardes a todos los pontevedreses que nos estáis siguiendo también en este streaming en directo. Ahí tenéis a vuestro equipo, al Teucro, recién ya metidos en faena en cancha para este partido que va a comenzar ya en 3 minutos. Hemen Tolosa CF Eskubaloia. Aurretik dagoeneko Stanis Arzuaga dutela, zalen txaloak eskertzen, bidena bar esango dugu gaur Rusabalen. Naiz lideraren bisita eduki ez dugula jardunaldi guztietako nolabaiteko sarrera potolo handi hori gaur parexago, egia da ordua ere beste batela. Bueno, azken batean ikusiko dugu, denen beharra daukago, eta hor armaetan bilduta dagoen jende horrek ere zer nola erantzuten duen begira, ze plano polita, ze detalle polita, horre, bueno... Resinakin. Hori da, resina, kola esaten nini, resina hori, bueno, bor ibiltzen dena, gero jo, kantxa garbitzen dutenek ere... Hortxe potea. Hori, zeona. Kantxa garbitzen dutenek ero kinxa beti izango dute, ezta? Eskubaloikoak nola uzten duzen kantxa. Batez ere saskibaloiko gaixuak, ordan azikintzen deudan eta. Baloia itxatxita geratuko zaie. Bueno, hemen aurkezpenak, hasteko eta behin Lloria Jorge García atezaina buru dela Teucroren aurkezpen hori. Hor Barcelonatik etorretako Johnny Medina 3 zenbakiarekin. 7 Erne David García izarretako bat da. Oscar Silvarena da 8 zenbakia. Hor bien bitartean Juan Carlos Quintas 10, Borja Méndez 11 zenbakiarekin. Santana atezaina 12arekin. Iban Fernández eta 13 zenbakiduna. Samuel Gómez 14 zenbakiarekin. Erne Izarroni, Carlos García 17 dorsala, ligako goleatzaile nagusia. Hone beldurra ematen du Iker. Bai. 19 Roman Pedreira. 21 Sergio Altirriba. Saúl Campo 23, 23 Dani Hernández, Edu Moledo 46arekin eta Manuel Ángel Iglesias 76. Tolosa CF Eskubaloia segidan. Geure Tolosako Eskubaloi taldaren ereserkiarekin Stanis Arzuaga aurretik dela Mariskala. Stanis Arzuaga. Aitortxo Iturralde. Donostiar ere gaur bete-betean ba. Julen García 8arekin. Gure txikia. Gero esan balitzu zerbait Juleni buruz. Beroketariketetan zerbait ikusi diot. Joritz Goikoetxea Magic etxeko partiduetan beti azaltzen zaigun magia egilea. Mikel Zuloaga 10arekin. Aitor Díaz de Serio Hipster 11. Inigo Arratibel 14arekin. Urtzi Aizman Otegi 16. Asi Zubiria 17. Iker Ortiz. Aitor Ibarguren 19arekin. 25arekin Andoni Zubeldia. Eneko Ziganda hemen da 27. 28arekin ez dago Dani Mendin eta honen bestean hasi Larrañago 29arekin eta 76arekin. 66arekin. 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 66arekin.
Alex Noguez eta Aitor Aranbururen agindupean arituko den taldea, eta gaur epaile jaunak Andaluziako eskolakoak biak García Biko eta San Martín Almazán jaunak kirolegez bi taldeak elkar agurtu, eta honen bestean dena prest dago kantxan partidua hasteko. Bajak hasteko eta ben, Mendi ez, Amiano ez, Txamako ez, hiru baja garrantzitsu, Netzat, bai, batez ere Dani Mikelekin hor aldaketa honak izaten zituen, pivote lanean, eta gaur Mikel bakarrik. Besterik ez, bueno, Asiertxe dago, baina oain arte beti, bueno, Asier eta Aitortxo. Hori da. Oain arte beti defensa lanean ibiltzen zira, baina gaur de lagundu barko jote, pivote lanean. Eta Iker, esan dizudan bezala, eta hor aurkezpen horretan Julen Garziaz bitz eginen nizkizula, justu beroketa ariketak egiten ari zela, Iñaki Arratibel gana une batez sorbaldari eutxita joan desanez, berriz ere somatu dut. Alegia, ez dagoela ura ere 100%, esango dugu, beraz eta honen bestean, bueno, baina, Julen Garzia gaur ere zertaraino dagoen parte hartzeko, ikusiko dugu puskal guztanak hau. Ongi torri eman barri dugunean, orain bai, Txamakori, Joseba Garmendia, kaso Arratsaldeon zeuri ere, komentarista egile, bigarren ere hemen. Arratsaldeon da noi jago gokin, beize honea hemen egoteko zuekin, luju badata. Alaudi arrez, iskioan lesio, orain etzera bi jardunaldi, Zumosola Las Palmaren aurkako partidu hartan defentsa jokaldi batean, zer modu zaude? Bueno, aige aurreatzen, da, bueno, dirudinez aurrengo astetik aurrera hasiko naiz trote pixkatekin, eta asteburuako nola pintatzen da gauza. Trotea, guk emango dugu hemen gaur, Teukro liderra bisitan daukagulako, honen bestean gaur luxuzko partidu horietako esaten ari garena, ea gozatzen dugun, ea besteren artean Zumosola Las Palmak, orduan ere bigarrena zenak emantziguna adina ere gaur gozatzen dugun. Sekulako partidu izan zen orduan, urdinek egin zutena eta hasi da partidua. Hemen beraz aurre dagoeneko, bigarren itzulian gaude eta bigarren itzuliko ja 19. jardunaldiko partidua den hauxe. Tolosa erasoan, Larrarekin, Lander Casadori, hor Joritz, Kukua ere bai, bueltan, Asier Zubiria dago, pivotatzen lanean, eta Nalboan Iñaki Arratibel, hortxe Asierrentzatzen baloia, ez du gondo pikatu, eta baloia galdu, honen bestean berreskuratu, eta Teukurorentzat lehen eraso jokaldia, bizi dakartena, Pontevedrakoek Galiziarren jokoa antolatzeko, altrenek izan honekin, 33 eta berdin baita ere, 11 horrekin, Borja Mendez, 33 da Dani Hernández, partiduan, taldean izarretakoa, kontraraso honekin, Arratibeli, elastikotik nabarmen eutxi dio hor erasoan ari zenean. Preziski Borja Mendezek. Bai, bixi atakea, partido bixia da, Alde batetik bestea korrika. Carlos García, gaieraz, bai, elastikotik heldu diona. Ez zaio konbeni hau Teukurroi, Teukurroi gustatzen zezkio partidok oso kontrolatuta, gaina kilok dituzte. Eta, bueno, gurea guztiz kontrakoa da, gurea da korritea eta desorekak sortzea veloziadekin, a ber, nor da, nor baino nor. Joko ezaugarrietan Teukrok, esate baterako, Zumosola Las Palmak izan zuen defentsa gogor eta eraso jokoarekin alderatu da. Lander Casado, jaurtik eta bai aurkitu du, ez ordea eraginkor. Arekin konparatuta, Teukro hau zer nolakoa da, Iker? Nere ustez hemen gehiago uste jote atezainek gehiago gelditzea. Defensa ondo ibiltzeie, baina pentsatzeko gehiago kontrataken atatzea. Atezainak gelditu eta kontrataken atatzea. Atezain osonak bai ditu, Joria eta Santana oso ondo ibiltzeieta. Baina, bueno, batez ere defensan ez dute aldaketa askorik egingo, batez pivotea hor Bartzelonako Joni, Bartzelonan ibilitako Joni, pivote lanetan gero ibiltzen da eta azkenen aldaketa gutxik izango due. Baina velozia egona izaten dute, Mazazpia, da Carlos Alberto oso azkarateatzen dana, baina dan nire ustez defensa lana guztiak atezaini guzti. Bueno, erasoak gabiltza, Lander Casado, Asier Larrañagarekin ondo lotuta defentsa, Teukura konditxita, gerri golpeko jaurtik eta Lander Casado, atezainak Santanak ondo gelditu duena. Oain arte bera bakarrik gelditu ditu. Jaurtiketak indie, baina Santana dana gelditu. Antezaina entxufatuta hor, bai horixe, oraingo, zen mugimendua lortu den Urtzi! Gero hortxe dago. Otegiren eskua aurkitu arte, baina Dani Hernandezek zen mugimendua egin duen hor ezker eskuin. Bai, azkenen da behaien jokalari, frankiziko jokalari, Dani Hernandez, oso jokalari hona da. Jolasten du bere kontrako lateralen, baina fintak ditu onak. Tipo potentea da. Eta ikusi mutu jau, Carlos García da, 17 zenbakiduna, gola lortu duena, partiduko lehena. Ligako golegile nagusiena, honekin 111 gol daramatza dagoeneko.
gizon horrek. Arratibel, jaurtik eta ondo bilatu du bai, azkar, baina Santana hor, adi egonda, eta baloia geratu du. Bai, veterania erakutsiz, ez? Teukro kontra erasoa, egaletik zen, nola sartu duen hor, Manu Iglesias. Manu Iglesiasen gola. Bai, Santana erakusten nahi da lehenengo minutu hauetan, veterani, ez? Ez da atezain gazte bat, guztiz kontrakoa, baino, igual sartzen nahi nahi saltxatan, hemenik erregun da, baino, baino badaki, bain ikusi dugu nola arran jaurkiketai nola gelditu, ez? Eskertuko nuke aldi beren, streaming honetan orain errealizazioan gauden lagunoi, norbaitek orentxe monitore gabe gaude. Sartu da? Ez da sartu, lastima langarekin atera da. Bueno, berriz diot, errealizazioan tekniko zaituzte egunoi, norbaitek eskua botako bagetzen ikute. Eskerrik asko. Hemen orain emankizun honetan, streaming honetan, dotore ari gara. Haze gozatu hartzen ari garen beste behin, haze errekurtsoa atera duen oraingo honetan, Manu Iglesiasek. Aizean ezin digutu. Ez. Eta airean zegoen horretan nola giratu eta jaurtitzen dela saiatu den, esan Iker? Ez, esan manuna zan, 33 hauen bota behar duna, Daniel. Bai. Joko guztia, atakeko joko guztia beren eskutikan pasatzen dela, berak organizatzen dudana. Dani Hernandez eta urti, ez. Dani Hernandez eta huts eta biko honen bestean. Bai, partido hasiera honetan soritzarrez, aurreko partido jokatutako Bordilsenen antzeko zerbait da, ez? Han Bordilsek 6 eta huts jarri izan irabazten, eta hoi aituta emango zuen gure taldea etzun ezerringo, baina hemen ikusten egia bezala eraso eta aukerak ditu jaurtiketo egiteko, baina azkeneko minututan, segundutan o azkeneko metrotan faio egiten dugu, ez? Iker Ortiz mugimendu ondo egin du! Baki jokalarientzako arraroa, baina portero ere jolaste du, atezaina ere jolaste du, eta Zutoinak bai. Eta Zutoinak. Batzutan gure alde, beste batzutan ez dain beste, eta... Bai edo bai, hau barrura ekarri behar dugu, Joritz Goikoetxea hor eraso saiakeran ari da, Lander Casado, Larrañaga, bai horixe, hor mugimenduan, Lander Casado, Joritz Goikoetxea, magia pixka bat hortxe hasi ez du birari, nola utxita zegoen hor falta nabarmena izan da kalera, Kalera hori zozer gehiago, bai bintzat. Baina... ez 2 minutu eta txartelik ere ez. Esan barko, Hernandezi. Kamiseta gero nahi baldimo aldatuko dute, gero partidu bukatutako, ez? Bai? Oso Lander Casado, barura, bai, metralleta! Lander Casado! Oso ondo Lander. Estrenatu gara, ondo, hori bergenuen. Utxeta 3ko partzial, mingotxo horren ostean. Baina botatzeak onde, atzea bota jote Landerri, Indartxua dena, indartxuetanako eta kanpatzea bota. Jesus. Ni pisa berandu etorri naiz, baina esango zen duen, ez? Teukro asobal usaile daukela taldea. Eta azkeneko informazioak emandako bai 76 zenbaki eta bai Hernandezek gripekin da bat eta beste, baina bai da titularrak eta golak sortzen. Pasa zaio. Bakizu, zeizaten den, ez da gripe osteko errekuperazio hori alegoetan gorputzek arbituta dago eta zauzte. Bai, ze ondo biatu duen. Bai. Hori da estrategia baita ere, ez da azken batean ondo landutakoa. David Garziarentzat, pizkan motel, defentsa lanetan pizkan motel gabiltze. Pixutxu uste jo. Alengon Palman kontra defentsa lanen gehiago itzetezan, hemen asko ez dago itzeten, jendea nahiko isili dabil. Hotzak gaude. Baina aurreko hande urtzik gelitu zituen, baina ezin da dana porterian. Atezaina dana ezin du gelitu azken fina. Hori erritzi egurra. Ordua zan ba? Bai. Oain ez dakit errepikapena ikusezakun, baina hankakin gelditu jo. Eta espaldian daukate ondo ikasita baita ere, kanpoko taldeek... Eda zondo errepikapena. Bai. Zankadi hainez. Bai. Tolosaren trikimailuak azken batean eta batipate bertuteak non dauden eta Joritz Goikoetxearen pixua denek daukate ondo ikasita zein den. Eta honen beste nura daukate oso zain duta denek. Danak ikasi dute, da gaina danak apuntatu dute beraren matrikula. Hor bera, Joritz eta ze esku atera duen Santanak, Wow! Oso ondo ari da, osko gelditzen gara. Boi? Ia danak. Bera izaten ari da, bat kenduta. Taldearen euskarria orain, Teukurroren euskarria bera izaten ari da. Hasiera hotza, esango dugu geure gogoetzat bintzat, bat eta lauko honekin, 8 minutu betetzera gatozenean, Teukurro itxura ematen ari da bintzat, eta asko atezainean oinarrituta, partidua oraingoz dominatzen ari dela, oraingoz, erne oraindik ere.
Asko daukagulako esateko. Urtzi! Otegi! Baina diferentzia erra nabaria, Stanis da hasia jarri dira erdi-erdian, da hauen asko zobeto definitu da. Ba hori da, honen bestean gakoa, Stanis Arzuaga, Asier Zubiria, biak alabiak hor jartzea. Jorit! Zer mugimendu egin duen! Magic! Azaldu da, Joritz goikoetxea. Superior ontan, tekin atatze jeon, Behintzat lehenengo erasoa ondo bilatu du, azkenen pixka forzauta bota du Joritzek, eta bigarren ondan oso garbi, oso ondo bilatuta, eta velozia de puntu bat eman, ezkeo baloiai, gure erason, behintzat behaiek kilo asko mugitu behar dituzteta. 2-4. Zuriz jantzita Teukro Pontevedrerakoa, ligako liderra bakarka, hautagai nagusia, datorren urtean ere, Asobal ligara itzultzeko, aze gelditu egin dion, ligako golegile nagusiari, Carlos Garziari, Aizmanek, Urtzi, Otegi. Defentsa ona, nola nabaritzean, atezainari defentsa lautzen dionean. Eta usartu ezkero batera jarreko gara. Hor gaude. Eutxi motelek. Hoxe behar deu, Joriz, beste mugimendik eragarri bat, lastima, langak atera du, kuku! Santanak haze oina atera duen hor. Polilla, Ufa! Bueno, nizen esango, atezain bati, esan zion polita. Aurreko partiduan Karabatxelen kontra berak irazio, mentzun partidua, Santanak. Bai. Joria ondo jolasten ontzan, baina bigarrengo zatia Santana aterazan, da azkenengo partido geldiketak intzikion, da partido behientzako. Azkenengo ikondutan euk barra da. Gu suerte txarrakin. Bai, ze hor bi jaurtiketak garbi antxerakoak izan dira, nekez aurkituko ditu errezasun gehiago, eta batean zutoinak, bestean atezainak, atzera bota gaituzte. 2-4 gaudenean. Erasoan Teukro berriz ere Dani Hernandez barruraino, nahi zuen. Ondo, blokeatuta Stanisek. Bai. Horre, Stanis dena emateko dago, Limitean beti, hortxe. Stanis, nola atera den berriz ere defentsan. Ondo, ikeragarri presionatu eta berreskuratu egin dugu baloia, kontrarasori. Bagoaz, Arratibeleko eskuinen ondo ikusi du. Ondo mutila. Asier Zubiria. Hola. Stanisen defentsatik abiatuta jokaldia nola borobildu dugun. Arratibel eta Zubiriaren arteko elkar ulertzea ona eta berrobiko. Berreskuratu behar ez du barkatu. Palman kontra erakutsitako harima, eta jokoa, eta hoi azkenen horrekin gelditu behar geha, borrokakin, eta etorri lidera bezala, eta bera. Berreskuratu beste bat, eta kontra esan bakatu zauriak ere ura, da kuku, Iker Ortiz, ez du barkatu, launa! Eta hoxe da gure jokoa. 3-8 partziala alde. Beraiek aldaketa baitue, badago jendea bankilloa, baina azkenen importantena jolasten nahi die. Nekatzen badira, Ze baloi atera duen hor pivotak eta ze gol atera duen. Hori da pivotak egin behar duena, ez da? Samu Gomez. Eta ondo sartu du, Belarri ondoti. Bai, esan behar gendun. Ikustazue. Bai, behar ze ondatu. Zikitxita zeuken, baina. Da urtzik eskuak altxak baino. Itzekien betik goitik eta azkenean tak, nola, Bai, justo komentatu behar nun, Teukro zeuken postu txarrena, zehoz esateatik, Aulena, pibotena dala, eta behi da. Hala. Zaska eman dit. Egon isilik. Larrañaga, barrura, badoz, hor baloia pikatuta nahi zuen. Asirentzat. Mikelentzat. Mikel Zula gaberiz ere pivot lanetako ardura hori. Lander, Asier Larrañaga barrura garbi zukalako. Oi, zeutxe egin dugun. Lastima. Ez da gelitu joan, Hainbeste apuratu behar da. Ikustagon errepikapen honetan. Ez du gutxu. Baina estali bai ondo, Bai. Eta honen bestean hor, apenas zegoen zirrikiturik. Urtzik ondo lehenean, eta bigarrenean Urtzi. Ondo Urtzi. Ikaragarria, Aizman, Urtzi, Otegi ikusi eta gozatu. Urtzi, Otegi, Aizman. Lateraleko geldiketa hori. On fire, Urtzi Otegi, ez dutxe egiten honek. Ez, onboak egiten. Estremo ez duen uste, ez egiten baino. Hortiketa Urtzi eta Langaren artean kanpora ona. Bagatoz. Hau eta bostekoari beste buelta eta barrio, mutilek.
Partiduan sartuta gaude Lander Casado kontrako hiru eta utxiko batekin hasi gara. Orain erasoan dator hemen. Ze geratu den hor kontraerasoan berriz diot ligako golegile nagusiari Carlos Garziari gelditu dion gola. Eta Joritzen orain. Joritz, Magic, Goiko Etxea. Nola kontrolatu, atzetik antzetortzela, Atzera begiratu eta esan du, hemendikan. Goleko 150 urtzina. Bai, jo. Ados? Bai. Urtzina. Nik 80 esango nik. 13. minutuan gaude. Bosna dio markagailuak. Sailkapenari begiratu bota eta lehen azkenaren kontrari direla aintzat hartu ezazue. Eta ze maila ematen ari garen. Bai, ze partio polita, Beida, ja 13. minutun sartu geha, eta... Oso ondo, Julenek ondo itxik. Hau behartu ari gara, defentsa, Samu, ondo! Geurea da baloia, haze defentsa. Bai. Ondo defentsa. Tolosak. Joritz erasoan. Mikel dauka dagoenekoan zai. Ondo ikusi du hor lateralean Arratibel. Santana. Eta gaina rapatu baloia. Hori, ez da askotan ikusten, Hori ez da askotan ikusten. Baina jokalaria plof ustezu, Bai ez. Urtzi Otegi. Gora, Julen. Badator Julen, Joritzekin, badoa Urtzi ere, bizitu nahian kontrareso hori. Dagoeneko geratu da ordea, Asier Zubirian zegoen zai dagoeneko pibol leku hartuta, Joritzek erasoan. Lastima. Bai, apoio falta zaio hortak. Aurretik jartzeko bigarren aukera. Bosna 14. minutua beteta da gaudenean. Honen bestean ikustezagon orain. Holako aukera gutxi ukiko mekatxe zelamar, berriz... Bai, aurretik jartzeko. Etorriko direnez. Gaur 28. minutuan, bigarrengo zatian. Gaur izango dira gure minutuak. Borja Mendez, Dani Hernández, Borja Mendez berriz. Baina jokatzen teukro. Eskubaloia zerbait, ez? Behar deo. Hor, zen nola sartu den, Zein da arrakin, Bai, zinta egin eta rast, barura. Dani Hernández. Bou, ez zinta gabe, baina hortxe, bai, barura. Finta de brazo, esaten bezala. Hortxe, bale, konforme. Ari gara ikasten, ari. 5-6. 5-6 gauden honetan. Hortxe, erasoan ari gara. Lander, Joritz. Sartu du, barura! Blokeo zona, Mikel. Joritz, Goiko Etxea. Ondo ikasita, Hor blokeatzen du. Eta ze bibiko txukuna, garbie. Da demora, Bai. Utxarte eskatuta. Bueno, ez dago besteik eskatzeko. Bueno, bai, ez? Faiatutako sartzea. Baina taldea ez dio aurpegia galdu partidoari, oso gaizki hasi geha, oso Utxe otzak. eta iru, bat eta lau. Oso otzak, eta ez dio galdu aurpegie. Tolosa beti usabalen aurpegia emateu, erakutsi dugunez. Eta eskubaloia zor digu gauza bat. Eta puntu die. Eta kasu honetan, nire ustez, bi puntu diola. Eta bere ganatu behar dugu gurea dana. Eta egia da, zerkapenari begiratuta, orentxe itxaropenak egon badaudela bai, baina realistak izan behar dugu, eta oso zaila dago dagoeneko mailari eutxi alizatea. Naiz eta oraindik ere bigarren itzuli dotore bat egin ezkero, dena izan liteken zileki posible. Orain, partiduan partidukoa gozatzea tokatzen da. Bai, hala da, eta gustatuko leitzak zerbait esatea, ez? Oain, hola ikusita, Zulon ikusita horre sailkapenen, eta jende asko esango, ze denboraldi zergatik, ze gaizki, ze desastrea, o denbora galtzea, taldea, nik ez esango nuke, hoi ikusita motz eta erdiko plazo baten, taldea kluba iten nahi dana zilarrezko ligan zoragarria da, ikusita, beko taldeak zenbat jende hasidan eskubaloia, zenbat jente moitzen da, Bai, eta beste gauza bat historiko lortu da urten ez bakarrik ez zilarrezko mailan egotea, baizik eta bai kluba bezala, bai kadetek eta bai juvenilak liga baskan sartzea. Eta hoi besten atzen dauden lan honen esker, ez da bakarrik goiko taldea, baizik eta kluba lana zoragarria izan da. Zilarrezko mailan gaude, desastre hutsa izan leikela, netzako ez. Galdu inditugula, partiu bai. Oain dio falta da irabazteko. Baina kluba bezala lortzen nahi dana urten da zoragarria. Eta gehitu nahi diotorri, taldeari ezin zaiola egotzi, esaten inda norra Arratibel geldik, zegoen ba? Irristin zaio, gaina ekotze bali mazun, penalti eta 2 minutu izan beharko zi. Osa, penalti betotzen bazu 2 minutu. Goxo izate erabaki du epaileak eta penalti eta listo. Gaineratzaren indoan eta horrekin bukatuko dut hori.
esan, Iker, barkatu. Ez, horixe, ez gainera zer eta streamingak ikusi besterik ez dago, errepasatu streamingak, etxeko partiduetan sekulako maila menduela beti taldeak. Zorte txarra askotan kontra, eta horrekin galdu direla partiduak hainbat, esku-eskuan izan direnak. Bueno, bea, ikustagon orain Urtzi oso aurreratuta. Enorme. Bigarrena garatu du. Bueno, eta nire zer esaneko. Carlos Garziari. Nik ezin detaztu gure neskak. Normalen ez zeula zer esaten. Baina, bueno, hemenika musio handi bat, Tolosako neska taldei, badaki pixkat kaskartu, aserretu xamar dabiltzala batzuk, baina, bueno, besarka da handi bat. Maila dagoelako, mendik nagusienen mailatik berako horretan, izan neskek eman dutena, izan mutilek, azetxoenek ere eman dutena, hor oinarri handia dago. Larrañaga, baruraino, zen mugimendua. Eta horretik. Asier, Larrañaga, eskualdatu eta rasta, barura. Ze pausa dauken Asierrek, nola, ze finta eta gorputzakin nola manejatzen duen bere gorputza, bere kirok. Denbora, nola kontrolatzen duen, bai. Oso politia da ikustea berari, ez du ematen oso azkarra danik, baina bere gorputzakin iten duna oso politia da, bai. Dindon mutilek, aurretik gaude? Aurretik, Zazpi eta 6. Bai, hemen izerditu gabe inork ez du emango puntuk, Segi hor. Bake rotazioan. Esan, Iker? Ez, esan nun, Asierretaz ez azteko beti oso pasiona daukala pibotari. Orduan hori ere bai asko vigilatzen dute. Orduan pibota vigilatzen bali maue berantzako leku gehiago. Pista, aurrera eta korridorei, bum, baruraino. Goberatu, Aspalmaren kontrakorretan ala izanatuko nuen, man of the match. Bai. Hoi defensa erdia, Aitortxo, Estaniz, Asier da Larra. Gogor hor. Hortxe eredu hori gogortasuna, neurrikoa hori bai. Ze ondo Tolosa itxita, defentsa lan horretan pasiboa. Eta ze ondo Estaniz. Teukuro ezinen daukago, eutxita, ai, lastima. Eta Carlos... Dani Hernández-en partiduko hirugarrena. Carlos bankilloan, arna sartzeko edo gaizki jolasan izalako. Bai, Mikel Zubeldia atera da orain. Andoni, ni Mikel. Andoni Zubeldia. Gola sartu digute, hoi gertatzea ez, baina defentsa zoragarri, Aber, hola... Aldatu inde defensa nolare, bos bat, hasi diegoen, Behaiek, bai, behaiek. Hoi, gutzako be. Ba, gutzako espazio gehiago izan dugu, eta leku gehiago, eta hortxe... Pivotatzen aitu. Zea, atera duen, Asier Larrañaga, on fire! Hor maizteik amotikoa! Behasengoa. Behasain. Behasain dio. Beha galetu gehiago. Irrifarrakin esaten dira zuta. Izango, historien bat. Hortxe. Aurreko partidu nahin Galizin jolastutako partidu, bai, gol asko gatik azkenen, 8 gol gatiko uste galdu gendula. Baina partida oso parekatua izan zen, eta behaiek hasi zien 5 bateko ze horrekin kontrarasoko guri bilatu nahien, eta taldea erantzun ezinio beha emantzun. Orduan, jeitxizien bera, eta hortzen gure sailtasunak hortzen hasi zien, ez? Da gaur alderantzi 6-0kin gu irabazin deu, eta bat... Gurea da! Ezpa! Lastima. Bat bostekin, arek eta hobek agian igual. A ber. Berez gutzako hobego da, bos bat ite bai, leku gehiago, zabalagoa da, defensa, eta orduan gu fintarari gehiago geha, kanpoko jaurtik ez daukeu. Eta gutzako hobeto etortze zego. Baina ikusten dan hemen ataken, Dani Hernández, bai. Tope dabil, Bai, erantzukizuna bera gartu du gainera eta berena hor ikusten da nabarmen, baloia bera zuratu dugu. Bai, erasoa, pibotena. Bai, zergaitik. Baina hori aurretikan protestatzen. Joritz goiko etxea, Joritz, Larra, ze ondo ikusi denen Angel Sterman. Baina Aitor Diaz Ezeriren gana iritsi, baina lehen eskutxo atera du hor. Iban Fernandezek eta azea berriz ere eraso armatzera urdinak. Hor Aitor Diaz Ezerio lehen, minutok ere harentzat. Aitortxo, Andoni, Asier Larrañaga, Joritz. Joritz eta Aitortxo oso ondo jolastu batean. Penalti gutxinez, penaltia gutxinez. Joniri barkatu indiote, esklusioa. Ze ondo, eginda eta gero rastiko esoko bota dena langara joan da. Bueno, Joritzek hor dauka, penaltia, venga. Gero hortengo orbanetako bat. Hausatu behar dugu, Joritz, bai, barura! Joritz, goikotxea, batik! Bazen. Ze garrantzitsua dago penalti esartzen. Bederatzi eta zazpi. Guain arte, kontutan eki behar da, Larrak, Mikelekin,
oso ondo jolastezula, eta guain Aitortxo hasi dela Mikelen aldaketa izanez, Joritzek oso ondo ezautzen du Aitortxok, pivote lanean. Oso ondo ezautzen dira. Kusi behar da, bernola jolastuten, baina guain goz oso ondo blokeatu dio izkin. Kombinaziona dela. Bai. Hauze baloi, Samuel. Utsi! Otegi, lastima. Lehenengo espulsioa partiduan. Nik ez dut uste. Eldu jo, baina askatu ere, bai. Bat bada, bestea beste arean, bai. Nire uste da askatu indu. Ba horixe, normalita Alex Noguesek ere nola esan dion horre pailetako bati. Hor ez da pitatzen. Kexu agertu zaio. Bueno, baina pitatzen baldin bazu, beste bai pitatu. Ba, Joni indiona Joritzei baita 2 minutu zien. Nandez eta Urtxotegia, ba. Venga. Etzen Urruti, ondo, bere ezkerreko zutoinera bidali dio Urtziri ikustazu errepikapenean Dani Hernandezek, bigarren egina lorretan, edo bigarren imintzioan, rasparura. Dani Hernandez, 4 gol, berari da talde ere usten, 9-8, aurretik gaude alata ere, Tolosa irabazten ari da liderraren aurka, Jaun Andreok. Ba, kasado, bai, merri. Ba, inferioridade jolastuko du portero gabe. Bai, berez zuen arte hori egiten ari gara, osake normal izan. Hori Tzueko etxea baruraino bera badator. Badaki edo somatu du Jomi Medinari, 3 min egin dizaiokela aurrez aurrekoan. Eta horren bila dabil Joriz Goikoetxea. Eta behin da berriz inbarko, saiatu beharko, eta guain esklusia biatuko jo. Hor da berriz ere Joriz Goikoetxea, ondo orain Larrañagari, ondo, leku aurkitu eta gola! Beida zekeinu iten duen, hau ez da hola eta hola, beida zekeinu besokin, basea eta traka. Eta barrura! Hori da, estremoa zabaldu eta bere leku hain. Berriz ere, 10-8, 2 goleko errenta eutxita. Anima mutia. Ze ona, 10-8 lideraren aurka. 22 minutura guazenean lentzatian. Egala ondo bilatu dute, baina ze ondo itxiduen Aitor Diaz ez ere ulekura, pasiua ere jamateko modu gaude. Ez dute ematen oraindik epaileek. Ondo itxita gaude. Orain bai. Boseiren aurka gauden honetan. Gezia bezala sartu da horran Roman Pedreira. Arratsaldeko lehen gola honentzat. Bai, superiorea ondo bilatu. Bai. Eta bagoaz berriz ere, atezainik ikabe, erasoan 6 jarrita. Da berriz, beda, Aitor jarrikoa egal balten, eta bat-batekoa Joritzek erdi. Joritzek, hori da. Defentsan ere nabarmen bilatu dute. Baruraino Asier Arrañaga zetorren, lekua ondo aurkituta, baina hor gerarazi duena Oskar Silva izan da, 8 zenbakiarekin. Paso gabe gelditu da, bote gabe baita. Aitor Diaz de Serio, bilaturan Joritz. Hoi da, venga Joritz, venga, guain bai. Ikusi hor Aitorrekin. Nola, 2 minutu dia, hanka erabiltzegatik. Horia ez, bueno. Interpretazioak ez da? Bai, bale. Ez ditu eatea, baina lesi horia. Obintzaz zoze desango jote. Bai. Baino... Bai, nahi ta indu. Hori idea, 2 minutu, nahi ta itagatik. Aitorre. Horiak ez dira atera, eta... Bai, nahi ta indu, azkenen erasoko jokaldi bat moztu du hankakin, eta hori... Hoi 2 minutu dira. Eman diode. Zigor hori. Ondo aizien, Baina, bai. 20. minutu arte, bi diferentzik. Jas. Zer erresa dan Tolosa pitatzea. Bueno, hemen dauket, txamako hemen katekin lotuta, bazpare. Ez duteko korrika, bera. Eta Joni honek, a lo suyo. Ez? Emateu barra libre daula. Bai, egizan bai, Joni Medina egurra ematen ari da. Bai, epaiek barra libre utzi jote eta... Joriz Goikoetxea, Aitor Txortxe zegoen, Lander Casado. Ez, baino... Hanka izan da Jonina? Baino bereiak esateu ez, beste Tolosako batena. Baina ez da iztenina. Ba, hor Aitor Txortxe eta Lander Casado zeuden. Dani berriro, lekua egin, pivotarekin. Bai, ez du barkatu dankotan. Julenekin ezin zuen. Samuel Gómez, minatuta, eskuin sorrean hori. Abixatuta geunden. Ez eman dio, Eukalondokin aurpegin. Eukalondo eman dio eta 120 kilo die, Julen García, nola zetinen epailari, eman diola, egurra eman diola. Ezi Julen. Ba, 3. Andoni Zubeldia, hor da berriz kantxara, ikustagon, bufa, haze gurtzia. Eta Mikel Zuloa oraintxe pibolanerako etorri da, esan. Eraso. Dar zera, pulir zera. No, dar zera, pero pulir poco. Eta bi eta utxiko partzialarekin, Amarna jarri gara berriz ere. Hor Mikel. Beruraino, zetorren Andoni. Botean. Bai,
azkenen ondo zeon bilatuta, baino agian igual prezipitazio puntu bat sartu zaigu, irabazten nahi ginela, ikusi gea... Berriro berdinditu dugu. Ai, baino... Urtsi! Etzen borruti, etzen borruti hor. Baina nekatuta. Azpiltxerekin bai, baino... Bestela bueltatuko zan korrika baloia bila. Bera zein duen baloia, bera, kontrarroska bat eman dio. Zoragarri gola. Ze saie da noi itea. Eta politia ikustea. 3-8 partzialtxoa. Da gure alde izango bazan. Eta, bai, eta... Aurretik teko horro jarri zaigo. Hortze gabiltza, orain zuek erogu. Maila emanez ari da. Bete-betiko gainera Tolosa eskua loia erasoan orain urdinak. Andoni Zubeldia. Keinu egin, aurreratu egintzaio hor. Defentsa lanetan Iban Fernandez amairua. Gerarazi bai, Andoni berriz ere jaurtitzeko. Ez, emateko Asier Larrañagari, ez. Hor, balio zute ondo bilatu, kontrerasoan, dena alde duela Teukro, gola! Aurretik Andoniri falta. Roman Pedreira. Andoni baino Mikel ni ustez, ez? Aitor, Diaz de Serio, jaurti bai, bi lagunek itxita. Oain bai ez, oain ja kalera ja Teukro goran jarri da. Iban Fernandez. Depotikan heldu dio. Eta ez aldo penalti, penalti ez? Berez penalti. Baina ez falta pitatu behar du, Joritzan dago, penalti puntuan baina ez. Bai, 7 metro. Joritz azkarra, penalti puntua jutea, pasatze joten, Hori da. Bueno, bai, orain, superioria hau nola baliatzen dugun. Etxe Motilek. Hor Mikel Zuluaga. Andoni Zubeldia. Aitor Diaz de Serio, Andoni. Asier Larrañaga. Joritz Goikoetxea. Larra. Zubeldia. Zubeldia bote, Larra pivotea bilatzeko moduan zeukan Mikel. Penalti gutxine, ez diotzi botatzen da. Ba ez da ere. Barruntzolako. 25 minutu bete zaigunean. 5 minutu falta lehen zatia amaitzeko. Partiduan gaude bete-betean. Joritz Goikoetxea. Medina. Egurra banatuz. Aurrenengo ninda ze onda. Bigarren keinu hoi. Bai ez, bai, lehenengo ondo indazeuken jata. Asier Larrañaga. Venga, bateko Aionin kontra. Hor Joritz, badoa bila. Opa, irriste egin. Noski bultzada ere bai. Horren Medinari eskua bota dio Altirribak. Altirriba eta Medinaren artean, bien artean ikustazue beste behin. Hor Medina, gero Altirriba, biak zautuzezki. Oi! Andoni Zubeldiak ze baloi atera duen hor. Ze jaurtiketa. Baina Santanak. Berez ere hor dagoela erakusteko, atera du esku hori. Zakitena, pasibon genden, o... Bitu zaitaz karbotaula eta... Agian, bai. Mista eta mista, bai, bi mista. Hori zetan ninduan. Bueno, beste taktika bada, ez da beste egin bat. Joko guztia... 4 minutu falta. Horkike Dominguez zenuten, irudietan. Teukuro kontratzailea, baloia. Nola. Berari eman dio. Ez da, hola. Berari eman dio. Irristin, ez? Hanka. Haze bihurritu Oskar Silvakor. Eskuin orkatil hori. Asko bihurritu da. Edo Belauna bera ere. Oskar Silva. Altxa da. Oina lurrean. Mateo ondo da, hola. Bai, ala esaten die bere taldekidei. Joko guztia zugan, dijoa, mutil, osagarimo. Beste zentrala eta laterale misten berdie eta... Berari eusten dio, Alex Noguesek. Mistarekin ez da, horra Aitor eta Iker berriz ere aurrera arazi, ikusiko dugu, Bai, mina egiten nahi du, ze gertatzen da, guain, bai, jende azkarra daukeate, ez? Bai, Amasazpie, bai, Amaika, danak oso jende azkarra, baina zerratik egiten dugu, pivotea ez digu mina handia egiten nahi. Ez da pivote ona Palma del Rion kontra bezalako pivotea, azkenen beha irabazizi un partidu, Palma del Rion, azkeneko minututan. Bakio honek ez dala hainona, eta horregatik. Bueno, hortxe, atezaina gabe, ari da erasoan Teukro, bat gutxe horrekin dabilelako. Honen bestean jokalari berreskuratuta, hortxe Iker, bota Iker, horrek barrura behar du, Bai, jauna, atezainik etzegoela, aprobetsatu eta kuku! Iker, Ortizek, bixi bere kantxatik betatik, dita, hartu eta sartu! Oso entxufatuta gaude, hala seitu behar. Horrela, ondo gare. Amaik eta mabi! Ikusi dugu, lehenengo baloia pivotea ikutzen duna, eta... Hombre, zazpiare bai txarra ez da, baina... Horri bereskuratzeko zorian beste baloi bat.
Hombre, txarra ez da inor baino. Oso ondo gaude, defentsan itxita eta berriz ere baloia bereskuratu dugu, berdintzeko baloia daukagu, 3 minutu falta direnean lehen zatia amaitzeko. Alaria, nire uste Alesek nahiko argi zeukan, Mista oso ziren batzula beste, 25. minutuan mista itea, hau ja nahiko pentsatuta zeukala esan nahi du. Eta landuta, Bai, aztentzea. ez. Bueno, hoizu jakingo zu, entrenamendutan entzeata. Barrura hasi Larrañaga, pivotatzeko mandio Mikeli. Ies egin du hor baloiak, eskuetatik. Geuria da ordea, hasi Larrañaga, Doni Zubeldia. Eta Joniri bat batekoa. Joritz, barrura badator, bera bakarre, bai! Ez. Penaltia, hortik. Ba, orduan zer gehi pitatu, motel. Adibidez? Zagiz. Joniri kalea bialdu gutxinez. Zein potentzia, hemen. Bai. Eskatzea librea da. Bai, eske. Ja inoiz ez digute ematen da. 2 minutu falta zaizkigo, honekin 12 jarrikote du. Joritzek, bai jauna! Antzitsua da, hau. Goikoetxea, 4. gola. Bea, nola, ospatzen duen Joritze, badaki penaltik sartzea gure Akileseko taloia dela, ez ditugu sartzen, eta horrekin... Aurreko partion de bai, lau kale egin genitun, baina oso garrantzitsua penaltia sartzea, Eta Tolosantzako talde batentzako, Tolosa bezalako talde batentzako penaltik ezin die faiatu. Ez, aukera gutxigo izango dugu, guztik aprobetxatu behar di. Enorme, nola berreskuratu duen baloi horik, gainera kontrara esan bagoaz, Joritz Goikoetxea, balaztari emana izan dior, eta Joritzek berriz ere pausa pixka bat, erasoni, Asier Larrañaga. Txaloak aramailetatik, jendea gozatzen ari da gaur, haze lehen zatia. Lideraren aurka 12 gaude eta aurretik jartzeko aukeran gainera, minutu bakarra faltatza egunean amaitzeko. Gustatuko litzaidak esatea disfrutatzen nahi zela, Eutxi motilak, gustatuko. Bagara 3. Asier Larrañaga gai pibotari Medinako sondo sartu du horreskua. Bai. Egurra bakarrik ez, horreskua sartu eta erakutsi du defentsan, atento zegoela oso. Oso defensa da jo. Bai, itxinda Asierreke bai, azkeneko pausoi, pasea, rekurso bakarra zeuken. Mugimendu Hernández, urtzi! Enorme urtzi. Erantzun ezin hobea, Ze ondo. Alari, amago arraro egiten du, Bai. Ez ditu paso batzuk egiten bezala. Entiendu, ez dakit, pausotxo aizean egiten du pausotxo batzuk. 25 segundo falta dira. Ikusi, Azken erasoate. Deukurro erasoan hortxe pibotaren bila Samuel, baloia galdu egin dute. Oso ondo Asier. Bai, utzi, denbora. Asier Zuberia. 15 segundu, venga. Defensa hortxe. Samuel. Dobe! Eta azken 10 segunduak dira. 10 segundu dauzkago motelek. Joritz Goikoetxea, Aitortxo. 5. 7. 5. 4. 3. Aitor, bota! Ez du sartu, falta. 2 minutu lortu diteu. 2 minutu gainea. 30 bete dira, 2 minutu alegia. Bigarren zatian, 2 minutu dingo dituela Teukrok. Eneko zigaldatea behar da. Eneko bota behar du. Eneko. Naiz eta oraindikan jokora atera ez den, baina bai hor dago, Eta Eneko sartu ditu. Olakoak, Bai jauna, Eneko ziganda, 5 defentsa eta noski atezainaren aurka hor. Eta... Markagailu gutxian eta usartzen bari badu, 13 eta 12koarekin. Eta aurpegiak kontuz bazpar ere bai. Ea ba, Eneko ziganda, zer egin du Eneko zigandak? Horti! Atea aurkitu du baina Santana hortzegoen. Bikaina lehenengo zatia. Teukro! Pare-parean daukago. Tolosa eskualoiak 12, Teukro liderrak 12. Motilek lehen zatiaren balantzetxo bat Iker Galartza. Bueno, nahiko gaizki hasigea. Nahiko gaizki ez, baina gaizki hasigea. Utsi eta 3, bat eta 4. Baina, bueno, pixkanaka defensan aldaketa batzuk izan da. Defensa lana hobetu dugu, atezainari lagundu diogu. Eta, bueno, atakean hor mantentzen oso ondo. Ni gustora atera nahi dutzen. Joseba Garmendia. Diesel bezala atea gea eta gasolina bezala bukatu dugu. Eta garrantzitsua da depositoa ez bukatzen. Markagailua utxe eta 3, bat eta 4 lehen minutu horietan kontra izan dugu. Gero launakoarekin berdinketa lortu dugu. Arrezkero oso pare joan gara. 5, 6, 7 eta 6 lehenengoz aurretik jarri gareneko unea. Alde nagusiena 2koa, 9 eta 7 eta 10 eta 8koarekin ere izan dugu. Gero 4 eta utxeko kontrako partziala Teukrok 10 eta 12 aurretik jartzeraino. Baina orain markagailua hortxe dukaze pare-parean jarrita. 12 Tolosa liderari.
eutxita dago eta gainera oso joku politxa erakutsiz, haiek baino gutxiago garenik erakutsi gabe. Beraz eta ondorioz, bigarren zati karagarri emozionante baten zai gauden honetan, arnaz pixka bat hartuko dugu, zeu ere, gero arte esateko. Eta zeu galdu bigarren zati ikusgarria. Itxarte. Badatoz inauteriak, Maritxun bertan egindako txilabak, animalia eta paiazo mozorroak ditugu. Adin, neurri eta gustu guztietarako. Betiko konponketekin ere jarraitzen dugu, Maritxu konponketak. Bodegon Bentaldea ardotegia eta erretegia. Mota ezberdinetako ardoetan eskaintza zabala dugu eta produktu iberikoetan adituak gara. Etorri eta gozatu ezazu. Bentaldea. Ikastolan euskaraz bizi gara. Euskara bizi nahi dugu Euskal Herrian. Ikastolan mundua ekartzen dugu euskaraz, eta euskaraz munduratzen gara. Euskaratik, euskaran arrastutako eleaniztasunarekin gure hizkuntz proiektuaren bitartez. Ikastola eredua, hezkuntza eraldatzen. Usabal sagardotegia, gozatu zure eguneko menuaz sukaldaritzako plater honenekin, 10 euroren truke soilik. Eta nola ez, ezaztu tradiziozko sagardotegiko menuaz. Egunero irekita bazkaltzeko naiz afaltzeko. Hartu zure tokia, Usabal sagardotegia. Mugar, barruko arropa, barruko moda. Azken modeloak ditugu markarik onenetan. Zure moda intimoaren denda. Mugar, Nafarroa etorbidean eta Ronbilla kalean. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Haur-hezkuntzako erekin bioklimatikoa eta ekologikoa. Kalitatezko irakaskuntza. Euskalduna eta herrian sustraitua. Gogoratu matrikulazio epea urtarrilaren 30tik otsailaren 10era. Tolosako eskaintza publikoa. Dionisio Ormazabal, erekuntzarako materiala. Harri naturala, zeramika eta parket laminatuetan aukera zabala. Eta nahi izan ezkero diseinuan aholkularitza emango dizugu. Tolosako Nafarroa etorbidean eta Anoetako industrialgunean. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan. Ei, badakizu, orain herrikide gara. Herrikide! Guztiak daukagu ikasteko almena. Baina ez modu berean. Ez da ritmo berean ere. Aldaketaren lekuko gara. Emozioak kontuan hartzen ditugu. Herrikide! Guztio gara ezitzaile. Zu ere bai. Hezkuntza eskolatik haratago doalako. Zauek! Ilusioen arkitekto gara. Etorkizunaren eraikitzaile. Bagoaz! Gogoratu, hemendik aurrera herrikide. Herrikide, ametsa eraikitzen. Etortzaitez ikastegietako Begiristain sagardotegira. Menu eta giro paregabeaz gozatu nahi alduzu. Ikastegietako Begiristainen duzu aukera. Kontuan izan, tren geltokitik 5 minutura gaudela. Zatoz guregana.
Bees in the pop, the pop, pop, the pop, it. Bees in the pop, the pop, pop, the pop, it. Only the roll, so the bees in the pop, the pop, pop, the pop, it. Tolosa CF Eskubaloiak 12, SD Teukro Pontevedrako taldeak zilarrezko mailako liderrak 12. Berdinketarekin atxeden aldera iritsi gara, gozatu dugu lehen zati bikain batekin, bigarren zatiaren atarian gaude eta atarikoetan jagoneko jokalariak beren entrenatzaileen jirabueltan bilduta, Alex Nogesen bueltan ezkerrean ikusten dituzen urdinak, Tolosa CF Eskubaloia eta Kike Dominguezen bueltan berriz, zuriz eskuinen ikusten ari zareten Pontevedra taldea. Iker Galarza eta Joseba Garmendia komentaristei gaur dagoeneko ja nik orantxe alde ditugun 2 puntu azimartu nahi dizkizuet. Bata dagoeneko erakutsi dugun maila, lehenengo zatian erakutsi dugun maila. Eta beste berriz, alor psikologikoa, Palmakoek ikusi dute ezkarela gutxiago, eta gainera badute referentzia Ars Palmari ere orainatzera 2 asteburu. Gauzak ez du jarri genizkiola, hori aintzat hartuta dagoeneko hauek beldurrez daude. Bai, beraiek esan zu, osea, fiskari irakurtzen bali maituzu aldizkarik eta beraiek esaten dute, Nahiko beldurrarekin etorri direla. Baina, bueno, etorri bai, eta hausi aurkitu, hoi beste galdera da. Hori da, ez? Ez ustea izan hoteliteke, Joseba? Ez da ez ustekoa irabaziko deu, eta... Altsi hor, bai. Ez da ez ustekoa izango, gaur irabazingo, espero et irabaztea gauza dien bezala, Palma del Rion kontra Kriston Orpilla jarri gendun, eman gendun, dana jarrita, irabazi ziguten azkeneko 2 minututan, partio polit bat eginda gero Palmak baita, ez naiz atzetik jun markagailuan, baino haik zeukiaten gauza bat ok ez daukiena, dala pivotea. Eta ni horrekin garrantzia handia matei otorri. Eta azkeneko, bai. Guztiz gainera, Bai. Kordobakoen, Palmakoen. Gure sorritzarrez bai. Pibota. Eta hau ez daukiate pivote hoi. Eta oso garrantzitsu izango hien lehenengo 5 minutuak. Aber nola hasten gean. Ura, etxeko azkeneko partidua izan zena, 29 eta 30 amaitu zen, galdu egin genuen. Baina, beti ere hor partiduan sartuta egonda eta irabazteko aukerekin. Gaur, gertatzen ari denaren tankeran. Orduan ere Palma, bigarren atzentzelkapenean, liderarekin hortxe parez pare, eta gaur liderra da hemen, alegia, Ollarrei aztarrika egiteko prest gaudela etxean. Etorri erakusten ari da beste, ben gaur Tolosa! Beno bat, Teukrok, gogoratu bat gutxiagorekin dagoen Teukrok, erasoa, bat gutxiagorekin dagoenez atezainek ikabe jokatzen ari dira edo jaziren, ze Santana atezaina dagoeneko bere lekurera itzuli da, penaltia. Ze 7 metro. Baina, ez da gertatu. 33arekin Hernandez, barrura ez du barkatu. Eta honen bestean, bigarren zatiko markagailua. Lehenengo minutua, lehenengo paritxoa. Estrenatu, bai, haze oparitxoa gainera, ez? Bueno, ba hortxe. Ondo botata, Hortzarrapatu gaitu egia da, baina Dani Hernandezen gola. 12 eta 13ko horrekin, ekin dio Teukrok liderrak bigarren zatiari. Ea, geuk nola ekiten diogun eraso honetan, Lander Casado, Asi Larrañaga, barura ondo, egalan ikusi du Arratibelek Landerri. Ondo txillo. Asier eta Lander euren artean baloia mugituz. Asier. Oi, baloia galtzeko zorian. Llorez, ondo iritsi da, bilatu jaurtik eta urratxak bai. Keinoa indio Ikerri eta ez da usartu.
Hor Medina, azkar ibili da, upa, Iker Ortiz ere nola etorri zaion gainera, defentsa lan hori egitera, Medinak barkamena eskatu dio, baina... Bai, erresa da barkamena eskatzea, ukalondoa eskatzezunen, ez? Eske, bai, barkatu bai, galeria eta arbitrok ikusteko, baina aurretik azpijoko erabiltzeare gero barkamena, ba, hoxe. Azkenen, Iker Ortizen erantzuna, ba, nahiko... Ulertzeko, ulergarria da. Bueno, hortxe, Teukrok eraso honetan, Hernandez, orain arteko Euskarri nagusia, Teukron, 33 zemaki hori. Harentzat dator baloia, hortxe. Zer egingo du orain. Ondo bilatu du jokaldia, egalera ekarri dute baloi hori, eta ez dute barkatu. Zer ondo eriki Bat gutxigokin eta 2-0 partziala. Arratibel! Lastima, jaurtik eta azkar, eta ondo bilatu du. Azkartxo. Eta ez da sartu. Ondo kasado. Ondo Lander. Ufa, barrizkoa zuen, berriz ere baloi horrek. 12 eta 14. Ez geha bakarrak prezipitzatzen geanak, Ez, Alare Santana, gorputz inguruan botatzen dizketen guztiak harrapatzen ju, Piskat, bazterruta botatzen badin mezkiozu, horra ez da iristen. Hankak ez ditu asko erabiltzen, baino oengoz, sotxukun. Dana gertu. Eta gero, da, bigarren atezenaren baliabidea ere oso dutela. Lastima hor balia galdu dugu Mikel Zulagak falta eskatzen zuen, ez dute epailek alakorik eman, eta hor kontrara zuen ez duna barkatu. Honek ez. Izarra da, Carlos García. Honek ez. Eta bigarrena gaur. Lehen zati bezala, 3-0 jarria. Bai. Eta hau berriz remontatu behar da. 12 eta 15, kontra. Baina erasoa geuretzat. Aldea laburtzeko. Teukrolare galdu ditu bi partidoak kanpoan galdu ditu, eta empateare bai Barcelonan kontra kanpoan egin ditu. Osea, emaitza txarrak kanpoan. Zamureta, BMC izan zilezken? Hori da. Eta ondo bilatu du Joritzek, ze ondo utzi dio Mikeli! Ufa, Santana, dena hanbartzei hor. Aze geldik eta Santana, kontrara zoan gero. Urratxak, ez? Teukro, ufa, ez dute barkatu, 4 eta utxeko partzial mingarria, David Garziak, azkenak aztetu duen golorrekin, 12 eta 16. Ezin deu faiatu. Oain, ja, garaia hontan ezin deu faiatu. Alarma gorria piztu da. 6 metrotan. Bueno, ez da bukatu. Ez noski. Bigarren zatia hasi besterik ez egin ez denean oraindik. 4 minutu. Asier Larrañaga, hor Alex Nogues ikusi duzue. Ondo konzentratuta bere jokalarien eraso honi begira. Asier Larrañaga. Segi hor. Joritz! Ze atera duen Joritzek hor. 5. gola partiduan Joritz, Goiko Etxea. Bai, kadera bat bilatu beharko duarrik. Kadera berri bat. Bueno, a ber, honek jokaldi honek esnatze igun, ia 5 minutu lehenengo gola sartzeko. Egia da, aukera pare bat eukitugu, eta berriz Santana lehen zati bezala, bere... Sondazia. Bere firma esartzen. Bai, garantzitsua. Bolada bat eintzat hautsi dugu. Golik sartuta. Ze oina atera duen hor! Gure dantzaria. Urtzi Otegi. Aurrezkoa dantzatzen hor. Zapa! Aizman edo beste bat jarriko diego, aurrezkulari. Lehenengo zatia bezala urtzi hasi da gertzen. Tontiriron. Bai. Da bere beharra daukagu ere bai, Urtzi Otegi, dena behar. Bai. Defensa txarra ez da, berez, ondo edie, Opa, Urtzi beste behin, oso ondo. David Garziak jaurtik eta lehen ere berak egindu, bitan Urtzi Otegi jandio partida. Barrura, Joritz, upa. Lehenengo bigarrengo zatean sartu izkiguten golak, penaltia, 2 kontratake eta postutatik pare bat uste, azkenen defensa nahiko txukunek gala baino. Men hau gauzatu ezkero, bira. Partiduan sartzeko, jokaldia. Venga, Lander. Lander Casado, urratxe egiteko zorian, Arratibel. Apoyo a Lander. Bizibilida, Lander, Asier, ideak izaude garbi erasonetan. Landerrek galdu ia. Joritzei mista ozitean aizatzen. Ez, Joritz barroa sartu da. Baina gora jodielak ustet, Asier Larrañaga oso trabatu da atorre eraso. Santana! Ze atera duen hor. Ze ondo vuelta mandu Mikele, baina. Geldik eta ze ondo. Hor. Esku hori, ze politia. Jokatu egiten duela honek. Santana. Atezaina.
Bueno, aber nekaz egun. Ea. Bueno, horreko zera, eraginkortasunarekin motivazioarek goreina jarriko da, eta horrek neke ere, eloratuta, goxo, nola sartu dio Edu Moledok. Nola sartu gaina. Urtziri baloi hori. Edu Moreno, bai. 17. Ez altzen gripekin. Pasatantza honek ere. Aitor Diaz de serio dator kantxara. Aize presko pixka bat ekartzen duen. Zentratzen gehiago, oso hotz hasi geha. Larrañaga, Arratibel, Larra, Joritz, itxita dagoeneko defentsa. Larra, horrez dago zerekiturik. Joritz, Mikel eskatuz, pikatu, ondo, Mikel, ez du barkatu. Ondo, arrasateko idia, venga. Ondo, bilatu eta bukatu zesanik ez, Pase oso ona eman diona Joritzek, da bukatu oso ondo. Baino, fijatzen batzu, gorputza ez du bota, piskat aztoratu eta bota du, iskin batera. Hoi da garrantzitsua Santani botatzeko. Jopa, utzi, ondo. Malau eta 17 gaude. Oso ondo da gurtzi. Venga, mutila, defentsa pare bat eta barrun gaude. Behaiek dardak, hasiko zaie hankak. Oaindik erasko falta da, 22 minutotik gora. Kantxara atera dutenean orain Borja Mendez, amaika. Arentzat baloi hori, Borja Mendez, baloi mugitzen ari da berriz ere Teukro, Egala ondo bilatu, baina ondo izite zegoen horreito hori da de serio. Ondo rekulatu dute berriz ere, Egalaren bila. Zapaldu du. Eske gaina, Mutilonek ez du ezer behar saltatzeko, Osea, leku txiki bat uzita, bai ez? Dagola sartu, fijatu zer bertzatzen. Bera, Teukro ze aukera, beti aukeratzen du, guain mista bezala ez, gu mistatea dieu, bai Teukro jokalari bati, eta portero gabe jolasten du. Ez dauke inungo arazorik portero gabe jolasteko, ez? Palma del Rio guztiz kontrakoa. Bai, gehiago liatu ziren, bai. Nigo, Aitorrek, trabatu antxera ja, Asier. Hor, jende gehiago gaude 100 metrotan. Bote manda, Egala bilatu dute kukuak, denalde! Iker Ortiz! Azirudinean, jokaldia trabatuta zegoela, Iñigo pikaen bilatu da azkenan Egalura, eta rasta Iker Ortizek ez du barkatu. Kuku! Alare jende asko hor erdian, bai. Ze pase garbi bat atea da, eraso zikin baten. Bai. Oso eraso, korapilatxua izan da, baina jendea berriz berreskuratzen zutokie, eta azkenen pase bikaina. Ze ondo hor, defentsa lana Arratibele lagundu delako, eta Urtzi! Bueno, bi defentsa askatu ditugu eta bi defentsaz gain, bi eraso de bai. Egia esan, txamako. Hiru eta utxiko partziala. Entrenatzen egon da jaurtik eta hau. Hombre, bai. Egotenka bai. Demoraldi honetan lehenengo zikusi dugu Tolosan hau, Bai, baina nazkatuta egongo abia jasotzetaz, eta esan du, ni sartu errauket. Eta zesku atera duen. Fans Club atera barri dugu Aizmane. Bai, bizia ematen nahi geha, Eta ahi digu. Batea. Eta pare jartzeko gaude, Pare jartzeko zale gerala urte dute Armenetatik, Tolosa, auspotuz, urdinak. Jori, distribuidadoren lanak iten edituen. Ez? Berpiztu, gure bihotza, ez? Dena bereskutatu arazten. Joritz, goiko etxea, eba. Joritz, Mikel Zuluaga berriz ere posizio hartuta. Joritz, bila, barrura Arratibel, Medina, zeskuzatu duen. Bueno, obe. Ufa, Medina. Nola galitu, Santana berriro, Bai. Ikusi beste behin, horra Arratibel nola gereratzi den Medina, gero Mikel ekartu eta Santana hortzea goela, zea. Leku hartu. Asiel Arrañaga jaurti, sorpresa nahi zuena repatu Mikel! Eta hor penalti, Penalti, kutu egin dira. Ikusi Armainetatik ere zalek alaskatu dute. Bere gurasoa gaina. Bai, ze ona. Bikaina. Kasualidade izan da, baina, bueno. Hor falta zeban, aldaratzea gurea garbie. Bereskuratzeko Zorian baloi hori. Horra, Aitortxo erdi-erdien dago jarrita. Samuel pibotaren jokoan nolabitre kontrarrestatzeko edo. Erasoan loratuta, haze gola lortu den hor. Ez akaso dotorea, baina eraginkorra bai gol hori. David García kontra erasoan Iker Ortiz. Eta hoi penalti edao eta 2 minutu. Nabarmena izan da. Eta gainak kexatu.
Aurrekoa penaltia zan. Eta hau penalti 2 minutu, eta hemen... Eta jazta. Ordiziko rugbiko taldea hemen fitxatzeko, ez? Plakajea. Begiru dune bai. Edu Moledo. Bera fitxatzeko. 26 zenbakiarekin. Joria, atea da. Ara, begira, hau berritasuna da. Jorge García, Joria, atezaina, eta Joritz, Goikoetxea, Magic! Venga, Joritz. Aurrez aurre. Venga. Amasei eta 18 gaudenean... No! Atezen berri ateratzak zer daukan, Aldatu indio, eta bidake. Da igual, eseri, Juan Santana. Ez. Buelta, berriz ere, bueno, atezenik gabe erasoa. Horrek amorrazio asko mateu, Penaltiak geratu ostean, berriz ere aukera bultatu beharrak. Edo gelditzea eta bestu gelditzea, Bik ematea. Agos. Bueno, atezenik gabeko erasoan Teukro berriz, bat gutxiagorekin dagoelako. Berriz elana, gurea. Gurea. Bota, atezenik ez dago. Ja, baino... Xorrona, ez? Bai, baino azkar pentsatu beharra da. Baina ez da baloia nahi zuen, baino... Utzi du eta ez du utzi. Baloia behin lurrean dagoenean, nola da ezin da berriz hartu. Ez, beha, utzi beharren indu utzi eta rist. Geldirik utzi beharra dago. Ados. Baina alare, 2-3 pauso eman da azkar hartzezuzuk baloia. Bai, eta hori ez da egin. Eta horretaz zabetez kexu, ados. Arratibel, ea, bat gutxiagorekin dagoelako Teukro zerbitaz. Eskatu hola. Dalare hartu ikasi, Bai, baina... Etxegun hor lehen lerroan, Mikel, baloi hori hartzeko, hirugarrenean bai. Ufa. Ia galtzeko zorian, baina berriz ere emendako aukera. Batera jartzeko, 16 eta 18 ari gara galtzen. Arratibel, Joritz ondo egalera, zabaldu, hori da defentsa, mugitu. Blokeoak. Eta hor dator Aitorren aukera. Esku barkatu! Hister! Oso ondo. Estreñatu da gaur. Ez da erresa, lehenengo jaurtik eta iritsi eta olako, maixutasunez gola sartu. Oso politia. Goitik anamagoa eta gero albotitea. Berriz esango dugu, atezainik gabe Teukro. Horrekin telepatia pixka bat, eta jokalariek deskuiduan gertatzen lima da berriz ere lehenengo jokaldi bat, hori ikusten duten. Baloia azkar hartzeko. Hori, hartu eta bota. Oide balio, politiak ez izango, baino... Karo, noski. Erasoan Teukro, gaurea baloia. Azkar. Aldatu de. Bai. Hor azkar bide dira. Jon iri bilatu behar diegu. Ondo Joritz. Badator, Asier Arrañaga pikatu oso ondo! Wow! Ze jokaldia! Ondo Asier Zubiriek bukatu duena, baina taldeak pikan irakurri duena, aldaketak barne. Beda, utxartea eskatu behar izan du, Arrañaga bikain, ikusi du, bakiotik ikusi du. Exacto, hori da. Etorri atera, hartu eta txak pikatu. Bigarren olea da, gozo ondo igotzen nahi baita Asierrek, lehenengo zatine baita beste gol bat sartu du. Laguntza honak emate ditu, eta bida, Asierrek oso ondo bilatu indio, eta bida. Bigarren zatian artean lan erditara ezkara iritsi, eta 18 gaude jaun Andreok. Berdinduta neurketa, krisi eduki dugu berriz ere bigarren zatia hasieran. Kontrako 4 eta utxeko partzialak 12 eta 16 jarri gaitu berriz ere Korronte aurka. Baina berriz ere etorri gara. Gasolina modun jarri da gaia. Ez, gaina eiten nahi gehan jokoa erason esan nahi dut, joko oso simplea da. Ez gea korapilatzen taldea, ez dakite, o Kruzek, o bigarren jokalari bat pivotea bideratzen, ez. Haigea oso garbi, iriki, eta bilatu bat batekoa. Eta bilatu bat bateka, oso joku simplea iten nahi geha. Baina horren kontra, Teukro defentsa lanetan ez dauke erantzunaik. Joritz oso ondo dago, Asierrek oso ondo dago, eta gure galak Aitorrekin da Ikerrekin, zoragarri, ez? Oso joko politia, simplea, efektiboa eta politia. Bai, azken finean, da, bost bateko defentsari zuk zabaltzen baldin badezu, eta bi pivote sartzen baldin baituzu, hor blokeoak irabazita, normalean bat bateko kontrol lortzen duzu. Eta saiatzen gara, beti saiatu izan da Joritzentzako lan aiten hortan, ez? Azkenen bat bateko oso indartsua dauka, eta kaso honetan bai larra eta ikusten da oso bikain da biela. Hortako pivote ikusteko, ez? Bai, ikeragarri. Oso ondo. Esangoratsua da, 13. minutuan eta Teukroko entrenadorea utxartea eskatu behar izana. Bueno, horrela xe gaudelako. Liderari neurria hartuta berriz, 18 gaude. Ea eraso honetan urtzi, Otegi, Inigo,
Bagatoz kontrarazoan, ausartu behar dugu, barruraino Bagatoz, markatu, eta markatu gabe Barrura! Eta 2 minutuko bai, zigorra. Nik hor pitatuko niok ez zer. Bai, bera eskua nola utzion, bilatzea junda, baina da motzetik gan, Bai, konfiantzak indau gura Asier, Toreto jauna. Bai, hirugarrengoa. Eta urratxak. Venga, hotxe berriro. Bikain defentsa. Oso ondarra. Ai. Honek. Gurea. Enorme. Hor desoreka, Eta biko partziela dara makigo, Bai, pase txarra izan da, zatik ja dana irabazita zokiaten, superiore hau oso ondo inda. Eta, eskerrak. Venga, gurea baloia. Eta ez dut behar baina ausartago izan nahi, baina irudipen ematen ari zait gaur taldeak sinistuta daukalau. Beharrizkoa, eske ez dago beste bidirik. Ez dago beste bidirik. Zulotik ateratzea, atzeak ateatzea. Eta orain dela atzera bi esteko eskarmentu ura nik uste lagungarri dela gainera gaur. Nik uste baiet, Palmaren aurkako ura. Bat, Aitor Díaz de Serio! Santana, Iker, ondo, mugimendua, gero Arratibeli, pibota! Lastima! Alde genuen, alde genuen. Kamiseta artik eltzatziotela esaten du Alese, baina alare, Estia asmatzen, Mikel, Estia asmatzen. Egal hori... Dana garrapatu izkio, Hankapetik. Santana dana garrapatu izkio, bat kenduta. Carlos García, gola. Berdin berritzere, meretzina. Eta luze oraindik ere partidua, 14 minutu pasitxo falta zaizkigo. Ze gozamena ikusi nolari den jendea ere bizitzen, sufritzen, gozatzen, armailetan. Gozatzen armaietan, zatik hemen mikrofonotan. Asier Larrañaga, Noski baiet. Kukua hor, Asi Larrañaga, ondo bizi, Barruraino! Hor lan erdia Mikel egin dio blokeoa. Bai, oso ondo. Oso landuta guain, lehen esan deuna oso simplea, guain jokaldi oso ondo landuta, iritsi pasioa inez, eta Mikelen blokeoa zoragarri, 29. Gainera, erdian, lateralera zentralekua da utzi dituzten adia Arratibel, Joritz eta Larra. Eozein elitu daitekela bat-batekoa egiteko. Oso jokalari honak, oso azkarra dira. Zamora eta Palmaren atzetik, gol gutxien jasotzen duen taldea da Teukro. Liderra izanik ere baditu beste bi taldeo aldurratiko beak, baina nala ere hirugarrena da. Eta dagoeneko pentsa, 14 minutu falta zaizkigunean, 20 badauzkago guk eginak. Bai. Eutxi motilek, urtzi zorien egonda Ezin izan du ekidin Samuel Gomezen gola, arentzat 3. gola. Azkartasunaren bila Tolosa, Aitor Díaz de Serio, bikain ikusi, pibota, zapaldu egin du. Bai. Hemendikan ikusi dugu. Lastima. Danok oso. Bai. Beti esaten duguna. Azkazela moztu behar dila, hortako, zapaltzeko. Baina behin eta berrize bigarren olea da oso ondo iota, Asier oso ondo kokatuta, Asier oso entxufatuta da. Eta berrize sartu du, zapalduta, ez du balio. Baina sartu du. Eta venga, behar dugu, Baina Asier ere behartzun, olako partidua, Ai! Zutoñarekin lagunduta Barrura gol hori. Bai. Edu Moledo, 3. golarentzat. Behaien egalak, Laurekin golegile nagusia Dani Hernández, Teukron, 5 golekin, Joritz Goikoetxea Tolosan. Baina komeriak, egalak izten badituzu azkenen erdian de leku asko beraientzako, Daniel Hernández entzako leku asko mista egina ez. Partido dau gure akatsetan. Horren baitan. Bai, Palman de berdina, pasazan, akats pare bat izan eta partio juntzitzaizkio. Gure akatsetan da. Alegia, perfekzioa bilatu dugu, Joritz Goikoetxea, Medina gogor. Baina defensa ona, hor ondo heldu dira, bai. Gogor, baino txupu. Bai, hori da. Arratibel, Asier Larrañaga, trabatuta gatoz, Joritzi, baloi hori Joritzek, hortik, bai. Barrutik defendatu duelako. Ze ondo ireki duenen Larragak, Joko guztia eskubi aldea eman da, baloi azkerrera. Rekurso polita erakutsi dugu horre. Edu Moledo, suspertu da berriz, lurretik. Eta penaltie, oinarte oso ondo gindoa zen, da berre Ikertxo. Atezain aldatuko dute, Joria badator. Joriari Santanak bitz. Lasaitasuna, presariek ez dago. Jokalaria urduri egiten dugu. Eta Iker Ortizek erantzunkizuna. Venga, konfiantza totala Ikerrengan. Bai! Nola geratu dion, eta zei rifartxoarekin geratu den hor Joria, atezaina, geldik eta hori egin eta gero.
bi penaltitara atera da, biak geratu ditu. Da biak berdin, Joritzi bat alde eta batea eta Ikerri. beste bestea. Hanka berdinekin. Bueno, oza, desberdinekin, baina keinu Handikap berdinarekin. handia daukagu penaltietan. Da, horren pate jongo gineke. Balista baleo. Baia jaleo. Hortxe erasoan ondo utzi Otegi kalea igual. Hor Inigo... Atzetik igual gutxi, Hor Inigo zerbait. Bai, tamin hartu, Baina horrela kalea bihaltzeu, hola pixkat. Ja, dos. Gero, Aitortxorekin txokean, ez da, horra hartu dumin. Aitortxoren txokea gogorra izatei. Bai, ez da, nozitu dituzte batzuk. Zeuka penaz, ez da, gato? Ni jaurtik eta. Hernández jokalari gogorra da, eta hoi... Gustatzen zaio, naiz da, sondakin, bendajekin da olako jokalari gogorra da, horietako bat. Oso ondo moztuta. Aurpegin eman dio. Bai, oinarekin jodu, ez alda geratzen olakotan. Berez fair playa zozegatik da, eta gurea. Ikerra, korri, bagoaz. Inibarra nivel, bakarrik hartu, eta bukatu! Suspentsarekin, Bai. Biotan inxe marbalima daukazue, egintzazue bueltatxo bat frigorifikora, lasaitzeko. Etzan postura honena, etzan toki honena Inigorentzako, baina hala ere... Gainera beti esaten da, ez utzi baloia botatzen, velozidade gehiago hartzen duta. Honek baloia utzi, botatu, ikusi, begiratu, hartu eta gol. 20 palna! Partiduan nola gauden sartuta, aukerekin beti! Etzen borruti! Ze hona da. Nola sartu duen horre, zerbaiteaz dira golegile nagusi liga. Ikutxu bai, ikutxu bai, baino. Baino, Iker Ortiz ondo bilatu du, geitxego, Aitor, balea kanpora geurea. Bueno, pibot aldatzeko. Bai, hobe kalea jutea, Bai, gaur ezkerra estremuan. Mase Zubiria eta Mikel. Lander Casado ere badator, erasonetarako. Arrati belo horrezkatuta. Gutxi golastu du Lander gaur, ez? Oi iruditzen zebentzat. Beste tamaino gutxigo, bai. Bai, ez? Bai. Asier Arrañaga. Behar diegu. Joritz. Asier. Lander. Asier. Landeren beharra, eta barru. Zaska! Landeren beharra daukegu. Ze sartu duen dena eman da, aurreraino. Joritz eta Asier pikin bat nekatuta, eta bea eman behar digu guain. Tanke bat ezela sartu da hor. Ondo mutilak. Ze luze izangoan hau, Fua! Ondo botada urtzi, baino. Hau jartik eta bota duen. Bai. Totorea. Aitor, Díaz de Serio. Iker Ortiz. 22 eta 23 gaude. Bai, sartu beha zea baten, fase baten gol. Bai. Azkenen Teukroi komeni zaio, gol-goleko zea hau Teukroi komeni zaio, eta, bueno. Lander, begira, gutxi jokatzen ari dela eta bukaerara Lander fresko iristea ona da. Hori bai. Notizia harra. Ze bukaeretan beti denok funditu zamar iritsi izan dira, denak. Beraz, bueno, hori zabetek hori beste aldaera bat. Bai, da Mikel bai, zati guztia jolasten ari da, guengoz. Lander! Bai, ondo bilatu du, defentsa. Bai, pikin bat motel dago Lander. Behar dieu bere veloziade, ez? Erakutsitako hemen ikusitako veloziade hoi. Berreskurate behar du. Asier, Lander, bera bakarra, gura! Ze mina ematen dien hori porteroari. Bai, ez da? Bai, hankatarteku hori. Gir. Gaina itxita, Bai. Bueno, dena alde izan du hor. Ai, urtzik ere. Baina eske... Zutoin itxitik. Azkeneko... Nola izte jozuk izan honi? Barita atera du, Oso erre sartzen nahi gute. Carlos García, 5 gol, jada. Hortxondo! Asier, barrua! Ezkerrarekin! Ama jengua! 24! Nola da bilen? Bueno, haian igual Alexen txartea beharko genduke guain, hau azteko, Partida erotuta dago, baina egote hori ere ez dugu kontra. Erotuta baino gol-goleko fase zea sartu beha, eta hau Teukroi komeni zaio. Nitxorak eri bale, esango nuke, nik agian Mikel eseriko nuke momentu dotxo bat, arna sartzeko, eta Asier pigote utziko nuke. Ikusita zemago sartu dituen lekordatik. Ikusita. Egaletik loratuta, bai, guafa. Oso horrez bilatzen nahi digute, hor Egaletan oso, gaina eski oso ondo. Moledo, laugarrena. Txartea. Bai, orain bai. Eskatzen ari zineten eta alako batean. Bai, behartzun, Mandu, 24 eta 25 ari gara galtzen.
hemendik aurrera zer mutilek Iker Galarza eta Joseba Garmendia? Argi dago horrela jarraituta Josebak esan duna. Hau beraientzako dala, Teukrontzako dala partidua. Horrela jarraituka bat bateko partzialarekin. Zeo zer gehiago behar da. O velozidade pixkat pikin bat hilo, edo jaurtiketak baino batez ere, jaurtiketa guztiak sartu. Oen izan ditugun guzti horiek, Santana gelitu iztigunak, sartu. Eta egaletan itxi, bai baino, bueno, nik igual egalak itxiko nituzke, baino mista eginda. Mista estremotan eta mista 33ari, Daniele. Eta gorkoa, pues bueno, gero ikusiko dugu nola moldatuko gineake. Bai, azkeneko erasotan gu sartzen nahi ditugu golak, gehiago kostata behaiekin konparatuta baino. Eta bai, ni baita defentsa itxiko nuke pixkat, Itxi baino hanka gehiago, oso errez pasatzen nahi du, Azkenen lehenengo marrakok haide oso errez aiatzen egaleta, eta pase luzekin gaina, eta hoi moztu beharra da nola bait, eta gu seietan oso undituta gaude 6 metrotan. Pikin bat atea o zerbait egin hoi, baina sinatuko genduke, olako minututan, olako markagailua, Bai, hori egia da. Eta megafonean inauteri giroa jarri dute, ez tira urruti inauteriak, eta horri begira ere zergaitik ez, animoa eskaini nahi zaio, eman nahi zaio, talde urdinari, geurei, 24 eta 25 atzetik. 6 minutu 50 segundo falta, neurketa amaitzeko, luze beraz oraindik. Hor Larrañaga, Casado, Aitor Díaz de Serio, Joritz, Iker Ortiz, Asi Larrañaga, Joritz, ondo mugitzen baloia, bikain, Lander Casado, Zutoña! Hau xeari zineten eskatzen, Ez tira utxe egin behar. Ez, baino, gaina jaurtiketa nahi du, atezainare irabazita zeukan, baino. Irabazita oso errez, eraso landuta, polita. Niot Zutoña. Eta berarentzako egokiena, baino behin da berriz, suertea, oain gontan, ez da gure alde, eta bukatu. Defentsa orain behar dugu. Hora Aitortxo ere, eraso joko alari horiek urduri jarri nahian, ze atera duen hor. Baina pauso bat, hor pauso txe bat eman barra da, ezin da hainatzean itxaron. 7 metrotan bota du. Aitor, Asier, barruraino, Asierrek, Hoi penalti da. Asierre bakarrik ez, Blanca. Hoi penalti da, barrutik kanporatea data. Eta eraso? Bai, eskua sartu dior, Landerrekia baloia lapurtu du, baina horre eskua sartu dio Landerrik, ero epaileak, ez zeuden gainean. Hor barruan daude. Eta atera da, eta baloi hartu du. Hori penalti da. Hori epaile irakustekoa da, partidu bukatu eta gero, gauza gortu aldin badira bintzat. Beda 10 minututan eta ze arian izan dan, Bi kontran, eta erasoa Teukrok partidua. Atera egin behar da, oso atzean dare, oso atzean. Bere alde jartzeko moduan, hortzi, ondo! Ikeragarri, korreka bagatoz, Lander, ez dut elkarrondo ulertu. Lander eta Aitorren artean, azken minutuetako txakalaldia sartu zaigu. 24 eta 26 ari gara galtzen, eutxi motilek. Partziala moztu da, 5 minutu falta direnean. Gure kontra. Erasoan Teukro liderra. Gaur ez da bat Teukro, Geu baino gehiago, askoz gehiago gertu. Ez ege. Zenbat igerin deu, berriz emekatxi zen amar, Zau bukatu baino... 7 metrotan adira, teakatzen, Urtzila bat zegoen, lurreratuta zeukan, aurreko jokaldiak ezagututa, Edu Moledo, 5 gol jada. Iruko errenta azkeneko 5 minututan, 2 minututan iruko errenta sartu dute, gu txartuta eskatuta. 24 eta 27. Esperantza zagaldu behar, baina... Bi pivote, hor, Asier eta Mikel. Atezaina gabe, azkenengo momentun. Alare atezaina gabe jolastea guri... Ez zaigu oso ondo ateatzen nahi, Asier, Joritze pikatu nahi zuen Ikerrentzat, Iker trabatuta hor, ufa, Mikelentzat, Mikelek harrapatu bintzat egin du. Falta gainean jasota, kosta zaila epailei ezerra diraztea. Eta Ibarguren atezaina hortzik kanpora aldatu egin dute. Ara, Mikel Zuluaga... Kuku! Bai, Iker! Hortik! Laugarrena! Eta Aitor, Ibarguren! Atepean jarrita. Bai, azkeneko minututan urtzietzeo, da, bueno, azkeneko, lau minutu... Oso minutu horra gutizkiote Aitorri, Eta 27 arekin orain. Margenaz daukeuta postuen beharra dau. Gauza diferente bat, ez? Hori da. Erasoan Teukro, defentsa itxita behar du hor urdinek. Aitortxok.
intentsitate hori erakutsi du hor. Lurrere eraman du David García, Teukroko jokalaria. Bai, Aitor. Hor, berez ere David García, Baina 7 metrotan berriro bota. Haze jaurtiketa, bai. Eta Aitor kalera. Erresa da, jazta, kalera Aitor, bai. Ba, alare airean ikutu du, Bai. Bai, 2 minutu die. Bai, 2 minutu die, baina betiko historikin gabiltz. Eta 3 minutu falta dira neurketa amaitzeko 25 eta 27 gaudenean. Baina 7 metrotan. 8 barkatu 25 eta 28. 3 kontran. Pausotxe bat aurrera eman behar dugu. Defentsa gutxinez 9 metrotara eraman behar da. Gutxinez. Gehiago ematen bazu, erresago atezainarentzako. Eta bisitu. Bai, ezin dezuna da 7 metrotan o 6 metrotan itxaron, da 7 metrotik botatzea. Ioritz, balea mugitu. Ioritz, Lander Casado, falta hor bai. Venga, Mutilla, venga. Zulogari egindakoa. Segundoak aurrera, 2 minutu eta 30 segundo falta dira. Honean iritsita. Mikelek, Joritzek, Mikelekin nahi zuenez, Joritz bera bakarrik, ufa, besorik atera ez diotenean. Bai. Ez dago. Bai, joder. Ufa. Justu. Ufa. Bai, errepikapen horrek arbi erakutsi du, 25 eta 28 ai itzaldi gara. 2 minutu eta erdi falta dira. Horren beraiek lasai golastuko dute. Pasibokin justu horri biliko dira, denbora galtzen, normala. Lidera hortxe eduki dugu, Baina beti horrela, azkenen beti histori berdinekin, beti... Jorik! Goiko etxea, 6 gol! Venga, Mutillak, venga! Hori da, beraiek lasai, denborarik ez. Venga, behartu pitxin bat, behartu behartzaile pitxin bat. Bai, pixkat hilo defentsa, ez? O zer behartu, bai, zuk esan zuna. Bat gutxigo gaude, baina eske ez da beste. Lehen zaten egin den mistaura. Baina bat gutxigo kien gaude eta ez da erresa eta... Ja, hori ere. Oso gol importantea da. Oain gola sartzen babe berriro 3, ez? Utxartea, Teukrok, Kike Dominguez, entrenatzaileak bada ez, para azken minutak ondo lotu nahi ditu. Eta gola sartzen babe 3 jartzeie, 2 minutukin, oso importantea gola. Pelikula ikusita, zenbat aldiz ikusita, Usabalen, Esango nizuke, ia partiduro. Ia partiduro. Alarkosen kontra kenduta, zeko hietzen dutela ikusi. Hori. Pentsa, Bordiltzen aurka 22 berdintzen hartan, azkeneko segunduan Bordiltzek berdinduzten partidua. Komando da, barkatu geuk berdindu genuen. Gainera, goazen aiz Asier Zubiriren aurre zera batekin, jaurriketa batekin. Kobadonen garen aurka batekin galduzen, eta hor, 28 eta urere holaxi azken minutero arte. Gero, Torlavegaren aurka ere batekin galduzen, 26 eta 27. Amenabar Zarautzen aurka, 2 galduzen. Gijón Jovellanos aurka, irabazi genuen. Eta Larkos Bidarren aurka, zeu guzan duzuen partidu ura izan zen, aukerarik egonetzeneko partidua. Etzeon, bai entzako partidu horrexena, eta bueno. Eta gero, Zumoso Lars, 29 eta 30, bida. Bat, Amenabarrere kontatuko dugu, 2, 3, 4, 5 partidu, gol bakarreko, edo Zarautzena bindako, alder egin galduta. Baina, bueno, 2 minutu. Horregatik esaten dute, hemen irabaztea zaila dela, baina pena da irabazi egiten duteta. Guain dio, falta da, venga, 2 minutu. Zorrori badu baligan. Hortxe, kanpora. Zutoina lagundu. Aldaratze hori Barguren, lastima, ez dute barkatu. Edu Moledok 6. gola sartu du. Venga, bukatu arte, venga, dana eman, aurpegia ez galdu, venga. Minutu eta 30 segundo falta direnean, Tolosa Eskubaloia lideraren aurka ondo utxita, baina oraintxeia 26 eta 29 honekin etxitzeko zorian. Bai, baina gola azkar sartu gara. Bai, Asiel Arrañaga, Jaurti. Gola azkar sartu gara da. Minutu eta 10 segundo. Nahiko etxita ikusten. Hoi da, nahiko mantxo entzera idea baloia. Bai, honezkero bestela egin zuten Jaurtiketa. Mikael Zuluaga, Asiel Arrañaga, Lander Casado, Asiel Arrañaga, Joritz Goikoetxea, Asier, Joritzek ondo bilatu hor estremoa. Zeskua Santana. Da ez du bota, ez, Aitor ikusi du. Uste nun bota behartzula. 40 segundo falta dira. Partidu osoko man of the match, nik uste... Santana jauna. Atezaina. Bai.
Itzi gaben hau, sentitzet, baina hainbeste igeri. Hainbeste lan hain berriz uriskinean gelditzeko. 30 segundo, 26 eta 29koa markagailu hain pare egon deneko partido honetan oraintxe da mingarria, lastima hor estremoa bilatu dute, ondo, defentsa, itxita, intentsitatea azken segundutan arte naiz ja aukerarik ez dagoen irabazteko, ez berintzeko ere. 15 segundo falta dira neurketa amaitzeko, Teukorroren azken egin altxau kontatuko dizuegu, ja noski behea jota gaudela. Bueno, hor falta hori, azken 5 segundoak, 5 segundoetan Lander Casado, Asiel Arrañaga, jaurtitzazte mutilek, ez da jaurtitzeko aukerarik ere izan, amaitu da partidua, lideraren aurka Tolosa Eskubaloiak, 26 eta 29 galdu du, Iker Karrera, Joseba Garmendia. Pena ondia. Bai, hombre, beize, eske, historia hau berriz eta kontatu behar izan dugu, ez? Baina ikusi deun partidua ez alda irabazteko. Bai, azkenen zuk utxegitekin oidana kontatzen jo, ez? Azkenen utxegite guztiak gehitzen bali maituzu eta utxegin jugun penaltia zenbatzen maituzu, hor txegongo ginak, Bai, egia da, guain berone bihotza negatik hitzeiten nahi da, baina, bai, partio txukuna indeu, berriz aztertu beharreko gauza bada, partio txukuna, Teukron kontra, Asobal usai dauken talde baten kontra, bai, histori berdine da, aurpegia eman deu, eta lana ikaragarri izan da. Bai, azkenen, hoxe, zuk esatezuna, lana bai, baina hortxe ibiligia. Hortxe. Eta ez, ekipoa etxean oso itxura hona ematen du, eta oso ondo jolasten du, etxetik kanpo egia da pixka geisten dala, baina, bueno, azkenen, urrengo partida, horrela pentsatu beharra da, urrengo partida iraziko dugu, eta besterik ez, pixkanaka, bintzak gozatu egin bat ditugu gure etxeko partidu guzti hauek, eta... Hoi da, Davida, Aitor eskatzen nahi digu, bai, pausoa, arreba Aitor. Joritz, Goikotxarekin ego, Joritz. Beste behin, azken txampa horretara iritsi eta arraun egin ezin dago egatu zarete, aukerak egon diren arren. Bai, liga hola izan dira partido guztiak, eta hola jarraitze dugu. Partido luze egite zaigu, bino eske liga hontan hola izate dira, aurkari oso gorra dira, oso jokalari ona dituzte danak ekipo guztik, eta jarraitu inbar dugu, badakigu liga oso zaila izango zela hasieratik bino jarraitu inbar dugu, partio honak egiten ari gara azkeneko bolada hontan, eta hola jarraitu inbar gara, burua gora inez, eta hola jarraitu, ez dago besteik. Eta zeuzera hor aldagelan harimetako bat, kapitainetako bat, eta honek seguru min egiten duela, ez da aldagelari? Bai, beti partido galtzea, eta holako partido detaile txiki haietan, fallo egiten eta hola, mina egite dut, bino, bueno, egin behar da buru altxa, ez dute diogu jokalari gazte guztiei holako diela partido, eta lanei jarraitu inbar dugu, eta hola jarraitu inbar da. Zerbeterako balio behar du, Joritz, pentsatzeak, Teukurro liderra, Asobal etiketa guztia duen talde bat, pare eduki dugula. Bai, ikusi da, plantilla oso kompletoa dakate, eta bukareraino egon geha hor, hoi behiratu inbar dugu eta hortan fijatu inbar geha. Aurkari gogorrek aurka jokatu ezkeo, hola jokatu ezkeo, aurkari flojo batzuen kontra ere, holako partidu egin behar dira eta burua gora, ez dago besteik. Eskerrik asko Joritz, aldagela alden neurrian animatu. Bale, mi esker, Aitor. Joritz, Magic, Goikoetxeak aur taldeko golegile nagusia 6 golekin, Alperrik 6 gol horiek ere, esan da bezala, azkenean porroto horrek min egingo baitu, aldageletan, esperi gabe, oraintxe denak kopotilun ikusten ditut. Ea, Teukroko arduradun edo jokalaren bat ere aurkia hartzen dugun? Bai, lan zaila daukeu, azkenen aldagaleta jun da arima altxatzea, azkeneko emaitzak ikusita, baina eskez dago beste biderik. Ezin gehatzea jun, da buelta eman behar geha eta berriz aurrera. Eta, bueno, Aitor, ez dakit norbait egin zauden. Xantan arrapatzen batzuk, primera. Bai, beda, Aitor momentu baten, Xantanakin itzen godu, eta, bueno, jokala man of the match. Aurrera, Aitor, zurekin. Zapatilla askatzen, Xantana, nos están siguiendo también el streaming seguramente en Pontevedra. Ya te hemos nombrado, man of the match. Te ha salido, menos partidazo. Bueno, hoy
Hoy había que aportar todo el equipo, es una pista muy complicada y aunque Tolosa tenga 3 puntos, ahí está que no lo ha puesto muy duro, muy difícil hasta el final y ha costado, o sea, hoy teníamos que estar todos al 100%. Veníais avisados e incluso, ya nos lo decía Quique Domínguez, sin confianza alguna, el enfrentarse al colista no suponía que vendríais relajados y así ha sido, habéis tenido que sudar tinta. Sí, o sea que haya sido, que sea el último de la liga no tiene nada que ver. Vimos el partido contra Palma del Río y vimos lo difícil que se lo pusieron aquí también y estaba claro que no nos iba a poner nada fácil, o sea, y de hecho se ha visto que han corrido hasta el último segundo, incluso perdiendo de 2 al final y seguían corriendo, o sea que veníamos avisados que no iba a ser nada fácil. La importancia siempre de las buenas defensas, pero sobre todo de la portería, en este caso la importancia de tu actuación de hoy. Bueno, todo suma, ¿no? Si la defensa no estamos muy finos, a los porteros nos cuesta más parar, pero bueno, a veces la defensa también, la defensa ayuda y estamos más finos. Hoy ha tocado de parar. Los puntos siempre en lo mismo, son 2 puntos de oro más para que el Teucro siga líder, un Teucro que ya tiene la etiqueta de Asobal. Bueno, etiqueta de Asobal, pero todos los que vienen a jugar contra nosotros vienen al 100% y está claro que cualquier pista afuera es complicada, ya lo hemos visto aquí y hay que ir a todos los partidos al 100% porque así vienen todos los rivales contra nosotros. Pues nada, felicidades, zorionak y a celebrarlo. Muchas gracias. Santana, Francisco Santana, hain zuzen ere, bera protagonista, alezindatu dugu ez da neurketako gizona bezala, neurketako jokalari baliotsuena edo onena izan den einetik atezaina. Eta horrek asko esan nahi du, gaur oso partiduan sartuta egon den Tolosaren alde ere, alperrik egia da, markaileari begiratu eta 26 eta 29 hori ikusi eta ia batek bea jotzen duen horretan, baina iruditzen zait berriz ere beste behin, espektakulua eman dugula, azken komentario horiekin, ja izteko bidean jartzen dugun estremina hause, Iker Galarza eta Joseba Garmendia. Santana eta bere galak, azkenen galak bai oso ondo ibili dira, Josebak esaten zuen bezala, errez aurkitzen zuten jortiketa eta oso errez sartzen zuten gola azkenen. Ja, nik uste dana esan da dago, guain tokatzen zaigula berriz altxatzea eta borrokan segitzea. Kobadongan kontra gaina. Datorren asten Kobadongan hemen azkeneko segundun irabazi zigutena, hoxe, penalti arraro batek ondorioz. Eta guain hasi beharko deu, gurea dana berrizkuratzen. Eta hauntzajun, da Kobadongai... Irabazi. Bai, barkatu, Horrako gorrotuloetan gainera iragarrita ez da, datorren jardunaldi hori. Eta gero, hortxe ikustatzue, Kobadongaren aurka jokatuko dugun partidu hori, Kobadorengan aurka Tolosak jokatuko duen partidua. Eta gero segidan etorriko dira, hori hilaren 11 izango da, eta segidan etorriko dira 3 partidu segidan hemen kantxan Tolosan. Bueno, nolabait ere izango da gozamen bat, festa giroan ere sartu dengo garelako, Tolosa inguruan, izan kaldereroak, izan inauteriak, orain xanblasak ere badira. Baina 3 partidu jarraian etorriko dira. Otsailaren 18an, Tolosa Baromalo Karabantxel, gero Euskal Kopa, Tolosa Bidasoa, ura... Semifinalak, hori da, Euskal Kopako semifinalak izango dira, ura hilaren 22an. Hori da. Eta gero hilaren 25ean, beraz astebetean, 3 partidu jarraian Usabal kiroldegian, azkenegako hori Zamoraren aurka izango da, inauteri larun batean, Zaldunita bezpera, hilak 25, arratsaleko 6:30etan, Usabalgo kantxan, Tolosa, Zamora, alegia Oilarretako bat baita ere, liga honetan, beraz, erakargarri eta zeretik ez, nolabait ere, zaleak eta talderen arteko uztartze hori, nolabait ere, saritzeko modu bat. Bai, merezi du gaina, hemen daude beize gaur armaiak bete dituzte, eta kaletik baita jendea animatzen digute, gaur seguratik eta baita ikusten nahi digute, jendea saletoa zabaltzen nahi dugu, streaming esker eta telebistari esker. Gaina kontuten eki behar da, Bidasoarekin hasi zala dana. Bai. Gure iraulak bideok montatzen eta girotxu eta, horrela jarraitu behar dugu. Beratzera, 3 urte ez, 2013 Hori da. Bidasoaren aurka goratu, partidu handia izango da, Euskal Kopako hori, ja inauteri bezperetan egongo gara, ostegun gizen bezperan, partidu politori erakargarri hori. Besterik ez, geure aldetik, eskerrik asko beste behin Joseba Garmendia Txamako eta Iker Galarza Gato, geurekin egoteatik. Eta zeboi, ikusen entzule zareten hoi, izan streaminga oraindik ere zuzenean naiz grabatuan ikusten ari zareten guztioi, badakizte, jarraitu, espektakulua hemen dagoelako, geurekin Tolosa, CF, eskubaloia eta zilarrezko, orezko maila, goreneko eskubaloia. Ondo izan! Erte!
Badatoz inauteriak, Maritxun bertan egindako txilabak, animalia eta paiazo mozorroak ditugu. Adin, neurri eta gustu guztietarako. Betiko konponko